transfronterer de la joventut celebrat on arribi el 2022, però tenim fundades esperances que una nova candidatura de projecte al programa Erasmus Plus ens permeti implementar un full de ruta de la joventut pirinenca amb la vista posada al 2030 a través de la celebració del proper fòrum amb una visió marcadament estratègica. Aquest fòrum busca afavorir la mobilitat i l'ocupació dels i de les joves. És important assenyalar que a través d'un projecte POCTEFA, el Trampolín 2, esperem garantir la celebració dels fòrums transpirinencs quarts, cinquè, sisè. Pel que fa a la salut, l'hidrogen renovable, que avui es presenta a la signatura dels sigles presidents, pretén donar un impuls definitiu a aquesta estructura de col·laboració. Però també l'Observatori Pirinenc del Canvi Climàtic, que compleix 13 anys, ha continuat amb la implementació de l'Estratègia Pirinenca del Canvi Climàtic. Al voltant de 5 sistemes.
Penaren ardurateko unitate jarduera dagozkien 350.000 euroko kotizazioak, 710 euroko finantzaitzunak sortu ditu lurraldeetarako. Eta beraz, ikusten dugu da inbertsioaren itzulera oso positiboa dela, ala izan dela, bi kasuetan. Ark markatu egingo zuela, mugarri bat izango zela. Izan ere, Europar batzordeak proposatutako berrikuntza guztiak Puktefaren jarraipen batzordeak onartu egin ditu, kudeaketa agintaritzak ala proposatuta, besteak beste, bost eremu funtzionalak sortu dira, eta haien lurralde estrategia barneratuak, bestalde mikroproiektuak edo proiektu txikiak ere bai, eta gobernantza hobeari lotutako Interreg helburu espezifikoa bera ere bai. Izan ere, hor sartzen dira hainbat ekintza mugaz gaindiko lankidetzarako arazoak ekiditeko. Guk hori 2010 geroztik defendatu dugu, besteak beste, mugaz gaindiko frontera horiek ambulantzientzat irikita gotea. Eta hori adibidez lehentasun gisa jasotzen da Bartzelonako itunean. Eta horrek eman du bidea, horrek eman dio sorrera guk dugun osasun lantaldea sortu alizateko gure lantaldearen barruan. Bestalde, badaude beste lan batzuk, mugaz gaindiko lankidetzan, eta hor datuen inguruan eginda beste lan bat gerora zehaztuko dut, baina iruditzen zait gure lantaldea are urrunago iritsi daitekela. Nik azken batzorde esekutiboan, joan den urrian, 2 kontu proposatu ditut, 2 proiektu, eta nik zuzendari gisa izango ditudan azken 2 urte hauetan horretan jardungo dut buru belarri. Lehen helburua izango litzateke Interreg helburu espezifikoaren datuak biltzeko ekintza hori bultzatzea eta datu bilketa hori lantzea. Horretarako lantalde bat sortu beharko genuke, geo-atari estatistiko bat sortzeko Pirinioen inguruko datuak biltzeko. Horretarako Masifeko komisariotzarekin eta Inserekin, Espainiako aldearekin batera lan egin beharko genuke eta Autonomia Erkidegoko instituto estatistikoekin ere bai, noski, eta baita Andorrako printzerriarekin ere. Zergatik? Gaur egun ere mugaz gaindiko datuak falta zaizkigulako, falta larri badugu. Eta programazio bakoitzaren hasieran 7 urtetik behin diagnostiko bat egin behar dugu lurralde bakoitzerako, eta beti dugu arazo berbera, datuak falta zaizkigu, mugaz gaindiko datuak. Beraz, hori lortuko bagenu, geo-atari hori lortuko genuke, egingo genuke, OPCC erakundeak duenan erantzekoa, gaur egun hilabetean 2000 aldiz bisitatzen dute. Atari orokor bat da, eta etengabe martxan egotean nahiko genuke, eta nahiko genuke etengabe gure lantaldearen bultzada jaso zezala. Bigarren lan hildoa zein da? 2 komunitate tematiko bultzatu nahiko genituzke, MED programan daudenaren antzerakoak, eta horietan gai antzekoak lantzen dituzten proiektuak bildu daitezke eta konexoa sortu. Baina gu are ambiziotsuagoak garenez, zer nahiko genuke? Erantziko genuke berrikuntza pixka bat ere bai. Lehen komunitate tematikoa izango litzateke babes zibilari eta mugaz gaindiko osasunari buruzkoa. Eta hor sartuko genituzke Puktefan gai horren inguruan sartutako proiektu guztiak eta osasungintzako gure lantaldeko kide guztiak, badakizue agentziak daudela hor, Okzitaniakoa, Akitania Berrikoa, Osakidetza, Aragoiko 071, Katsalut eta Nafarroako eta Andarroako pareko erakundeak. Helburua da programazioaren bukaeran
ardatz nagusi batzuk ezartzea etorkizuneko estrategia baterako, Pirineo osoetarako, babes zibilean eta osasungintzan. Bigarren lan hildoa, izango litzateke klima aldaketaren ingurukoa. Hor, parte hartuko lukete, gai hori jorratzen duten POCTEFA proiektu guztiek, baina ez hori bakarrik. Hor, sartuko nituzke, bestalde, gure LIFE proiektua, Pyrenees for Climate izenekoa, izan ere, proiektu horretako bazkide asko daude, 55 dira zuzen ere, eta horiek ere bultzatzen dituzte POCTEFA proiektuak. Guk, hori lotuko genuke, Masif horretako komisariotzarekin eta bere planarekin, eta behar bada sartuko genituzke Sudoeko proiektuak ere, gai horren inguruan programatuak daudenak. Zein da helburua? Koherentzia ematea, batasuna, eta lortzea eragile guztiek osotasunaren ikuspegi hori izan dezatela, jakin dezatela zein diren POCTEFA lurralde osoan klima aldaketaren kontra egiten diren ekintza guztiak. Guk ideia hori aurkeztu dio agentzia, lurraldearen kohesiorako agentzia nazionalari, eta oso pertinentea eta oso berritzailea iruditu zaio. Hain zuzen ere, lurraldearen kohesiorako agentzia nazionala ari da guri laguntzen ekimen hori bultzatzeko. Eta iruditzen zait bi ekimen horiek, hau da, komunitate tematikoen bi ekimen horiek, aukera emango liguketela programazio bat edukitzeko, 2028-2035 bitarterako, eta oso proiektu sendoak eta iraunkorrak eta estrategikoak izango liratekela. 2 minutu baino ez ditut, eta aprobetxatu egingo ditut presidentetzari eskerrak emateko, haren idazkari nagusiari ere bai, eman didaten konfiantzagatik, ZTF, gure lantaldearen ekipo osoari, POCTEFA lantaldiari ere bai, haiek kudeatzen dituzte bi programen gain jartzea ere, hau da, itxiera egiten dute, alde batetik, aurreko denboraldikoa, eta 27 lanaldia bultzatzen dute. Eta gure lantaldearen talde osoari ere eskerrik asko esan nahi diet. 13 urtez ari dira lanean, 13 urte baino ez du gure erakundeak. Azken 3 urteak oso biziak izan dira. 2019an Pirineoen klima txosten aurkeztu genien New Yorken nazio batuei. 2021an klima aldaketaren Pirineotako estrategia aurkeztu genuen, eta parte hartze etapa luze bat egin genuen 600 pertsonak baino gehiago hartu zuten parte, eta 20 milioiko finantzaketa lortu genuen horren ondoren, azkenean estrategia hori martxan jartzeko. Estrategia hori garatu behar duen taldea, ardura hori duen taldeak 4 lantalde bultzatu ditu, hain zuzen ere, gazteria, osasungintza, kultura eta hidrogenua, denek dute idazkaritzaren bultzada, eta parte hartu dute 7 hautagaitzan. Sudoe, Horizon Europe eta POCTEFA programen deialdietan. Talde administratiboari eskerrak eman nahi ezkiot izan ere, haiek jartzen dituzte zutabeak guk lan egin alizateko. Eta komunikazio ardurak ere oso ongi gauzatzen dituztelako. Hartara, komunikazio jarduera guztiak koordinatu dituzte, PLR-enak, eskerrik asko, eta honekin bukatuko dut. Eskerrik asko, zuzendari jauna, azalpen guztiengatik eta bereziki hurrengo hilabete eta urteetan hain pendiente izango gaituzten xehetasun guzti hauek adierazteagatik. Vamos a pasar a continuación. Eta jarraian entzungo ditugu PELek trantsizio klimatikoari egiten dizkion ekarpenak lurraldeaz eta ekintzaz hitz egingo dugu, ingurumenaz eta energiaz hitz egingo dugu. Ekarpen handiak dira eta arrotasunez izango dugu PELek egindako ekarpen hauen berri. 2 mahai inguru ditugu, lehenengoan hitz egingo dugu Bals zuzendariak aipatutako Pyrenees for Climate proiektu estrategikoaz, eta bigarrenean hidrogenoaren arloko mugaz gaindiko lankidetzarako ekintza planaz hitz egingo dugu 2024-2026 aldi horretarako. Eta hasteko Pirineoetako klima aldaketaren LIFE programa integratu horri buruz hitz egiteko
hitza eskatuko diet, edo hobeto esan da eskatuko diet honako pertsona hauei, mesedez, gurekin egon daitezen ona, igo daitezen Meritxell Kuyas, lehenik eta behin Andorrako klima aldaketaren eta energiaren bulgoko teknikariari, Raquel Jimenez Akon, Andreari, ingurumen hezkuntzako zuzendari nagusienari, Aragoiko gobernuan, Pegi Kankal, Andreari, trantsizio ekologiko eta energikoko zuzendaritzatik datorrenari, Oksitaniako eskualdetik, Alexander Boto, jaunari, IOBE, Eusko Jaurlaritzaren ingurumen agentziako zuzendari nagusiari, eta moderatzaile gisa, gurekin izango dugu Eba Garzia, Andrea klima aldaketaren Pirinioetako behatokiko koordinazio arduraduna. Eta ezakit badagoen protokolo berezirik, leku batean alabestan jarri behar zareten, baina izendatu ala nik uste horrela ardezakezuela lekua. Eta, hementxe, zurea da hitza. 30 minutu dituzue. Eta bide batez, ohar txiki bat, saiatuko gara, programa pixka bat lehenago amaitzen, baina kalitatez, baina modu areinago baten egiten saiatuko gara. Animo! Bai, ez nuen beste lako intentziorik, Benetan diotxut. Bueno, arratsaldeon. Gracias, autoridades, por esta oportunidad. Arratsaldeon, eskerrik asko agintarioi, aukera hau emateagatik. Gaur, pixka bat, herentzia batez hitz egingo dugu, PLN ekintza klimatikoan urteak daramatzagulako, ingurumean ekiten urtea daramatzagulako, eta idazkari nagusiak eta zuzendariak esan dutenez, oso momentu garrantzitsua da, oso une garrantzitsua. Eta aspaldidanik pentsatua dugu, baina gaur izango duguna bada potentzialtasun oso handia, eta baliatzen jakin beharko genuke. Eta lehenik eta behin eskerrak eman behar dizkiegu, esku hartu duten lurraldeei, gobernuei, 7 lurraldeetako gobernuei, baita ere zientziaren arloko, sektore ekonomikoetako eragile guztiei, erakunde guztiei, eta sarean lan egiten duten erakunde horiei guztiei, haiei esker Pirinioetako eremu osoari heltzeko aukera dugulako. Gaur 4 protagonista izango ditugu gurekin, gobernuetatik egiten dute, beraiek partaidetza, eta proiektua labur-labur azaltzen saiatuko gara. Aurkeztu dituzte, ezagutzen dituzue, gurekin ditugun parte hartzaileak, Oksitaniatik trantsizio ekologiko eta energetikoko zuzendari ordea dugu, Aragoitik ingurumen hezkuntzako zuzendari nagusia, Euskaditik IOBeko zuzendari nagusia, Jaurlaritzak duen ingurumen agentziako zuzendari nagusia, eta Andorratik klima aldaketaren eta energiaren bulegoko arduraduna dugu. Pentsatzen dut denok badakizuela zer den klima aldaketaren Pirinioetako behatokia. Azaldu beharko banu esango nuke badela zubi bat eta bistakoa dena gainera esango nuke. Mendietan dagoen ingurumen arloko eragina, Europan eta mundu osoan antzematen dena, baino handiagoa da. Ikusten ari gara beraz, arreta jarri behar dugula mendiguneetan, mugaz gaindiko eremuetan. Klima aldaketak ez duelako mugen inolako berririk. Eta hori esan da, zenbat urte daramatzagu, hitz egin dugu Pirinioetako behatokiaz, baina zenbat urte daramatzagu hainbat eta hainbat ez da. Eta hemen jasota daude, eskuartean ditugun, eragile horiek guztiak ikaskuntzarako komunitate bat sortu dugu, konpromiso handia duen komunitate bat klima eta ingurumenaren zaintzaren aldekoa. Asko lortu dugu eta oraindik ere asko egiten jarraitu behar dugu. Poktefa proiektuak eta besterako proiektuak izan ditugu, gure aleginak gauzatzeko baliagarriak izan direnak, 2020an bagenuen proiektu integratzaile bat, gaur egun martxan jartzen dugun proiektu honetan laguntzen diguna.
Eta gero eta gehiago, hitz egiten dugu proiektuen ugaritasunaz, eta proiektue bakoitza bere izena izan behar du, baina ezagutza bateratuta egon behar da, eta bildu egin behar da, eta horretarako daukago hain zuzen ere Pirinioetako behatokia. Beste kontzeptu bat, katalizatzailearena edo aglutinatzailearena, eta hain zuzen ere gaur izpide dugun proiektu bada oinarri bat, klimaren arloko ekintza aglutinatzen jarraitzeko aukera ematen diguna eta hobeto erantzuteko aukera ematen diguna. Azken batean hori da lurraldeetatik behar duguna eta hori da Europatik eskatzen digutena. Eta hori guztia aipatu den EPIC estrategia erabiliz. Duela 2 urte aurkeztu genuen Alpen egintzen osoko kontseiluan eta harrezkero hainbat proiektu jarri ditugu martxan. Proiektu hau edo ekimen hau bada behar dugun finantzaketaren 30% emango diguna, baina Poktefa proiektu guztiek ere helburu horrekin bat egin behar dute, bere ekarpena egin behar diote, eta baditugu ere beste zenbait eragile laguntzen digutenak ingurumen egokitzapenerako eta barretarako. Guztia badator proiektu federatzaile bat izateko, 20 milioiko zuzkidura du, 7 urte eta erdian burutuko da, eta amaitzeko, eta espero du galderen bidez sakontzeko aukera izango dugula, amaitzeko badaukagu esan bezala, hemen gurekin gobernuetako protagonista diren 4 ordezkari, eta gure asmoa da, pixka bat helaraztea proiektua zertan den, eta galderekin hasiko naiz, lehenengo galdera, eta hasiko gara mendebeldetik ekialdera, beraz, Okzitaniarekin hasiko gara. Lehenengo galdera, zuretzako da, Okzitania proiektu honen parte da, eta erantzunkizun maila handia du. Erantzukizun maila handia du, hain zuzen ere funts osagarriak zue bideratzen dituzuelako. Zer esan nahi du proiektu honek zuentzat, eta zer iruditzen zaizue dela berritzaileena? Behatokiari berari dagokionez eta Okzitaniari dagokionez. Okzitanian funts osagarri horiez arduratuko gara. Finantzaketaren 60% badugu dagoeneko gaur egun, eta saiatuko gara batez ere modu berritzaile batean behatzen klima aldaketa. Eta saiatuko gara ere egokitzeko politikak aplikatzen. Hain zuzen ere, behatokien bihotzean daudelako bioeskualde deritzen horiek. Eskualdetako politikez harago joaz eta ekosistemaren ikuspegi hori dugu oinarri. Horrek hainbat abantaila ditu klima aldaketari aurre egiteko batetik. Ikertzaile beraiek diote nazioarteko modelizazioak beharrezkoak direla, baina beharrezkoa dela eskualde zaurgarrietan arreta jartzea, eta adibidez Pirinioen kasuan oso interesgarria dela oso gertutik ikustea zer gertatzen ari den, beraz ikuspegi zientifikotik oso interesgarria da. Lankidetzaren ikuspegitik ere 55 kide ditugu eta beraz oso interesgarria da. Zenbat eta lankidetza handiago egin klima aldaketari aurre egiteko, orduan eta emaitza hobeak espero ditzakegu. Egokitzapenari dagokionez gure eskualdarentzat oso garrantzitsua da. Eredu ekonomikoak egokitzea eta batez ere mendikoak presidenteari eta gobernuari izugarri interesatzen zaizkio mendiekin lotutako jarduerak. Landa eremuko jarduera ekonomikoak, turismoa eta abar. Beraz, gure iritziz, Pirinioetako behatokiarekin lotutako funts hauek oso momentu aproposean iristen dira. Baditugu ere eskualdeko proiektuak eta iruditzen zaigu honek berrikuntzan izugarrizko mesede egingo digula. Andorrarekin jarraituko dugu orain,
Eta, badakigu betidanik zailtasunak egon izan direla Andorra proiektuetan txertatzeko, finantzaketari dagokionez eta berri dagokionez, dena den betidanik izan dituzue esku hartze oso esanguratsuak, eta badirudi azkenean lortu dugula modua, proiektu honetan zuek ere sartzeko. Zer espero duzue Andorratik proiektu honekin eta zer da zuentzat edo zer esan nahi du Patzuergo honen parte izatea? Eskerrik asko gonbidapenagatik lehenik eta behin, eskerrik asko gure ikuspegiaren berri emateko aukeragatik. Lehenik eta behin esan nahiko nuke guztion interesa dela egokitzea eta erresilientzia hobetzea klima aldaketaren aurrean guztioi eragiten baitigu eskualde guztioi. Zentzu horretan, ezin genuen esan, ez genuela horrelako proiektu batean egon nahi. Gure kasuan, esan duzun bezala, ez dago zuzeneko finantzaketarako aukerarik, baina dena den akordio bat lantzen ari gara Europar Batasunarekin finantzaketa lortu ahal izateko. Andorraren kasuan bestelakoa izango da egoera finantzaketari dagokionez, baina lehenik eta behin interes propio bat dugu. Jakin nahi dugu nola funtzionatzen duen horrelako proiektu batek, nola kudeatzen den kasu honetan live finantzaketa jasotzen du. Eta agian hori bada, gure lehen interes, gureko iagoa esango nuke hori ikasi nahi dugulako. Bestalde ere, biztakoa da, mugaz gaindiko lankidetzan ari garela aspaldidanik eta kasu honetan gure ekarpena egin nahi dugu finantzaketak gure aldetik etorri beharrekoa izan arren. Interesatzen zaizkigu horrelako mugaz gaindiko proiektu transnazionalak guztiontzat mesedegarriak direla iruditzen zaigulako. Mugaz gaindiko eremua behar ditugu, sustatu behar ditugu, eta ikasten duguna eta jardun egokiak gure lurraldeetara ekarri behar ditugu. Eta Europatik iruditzen zaigu administrazioak bere ekarpenak egiteko aukera izan beharko lukela gure kasuan adibidez finantzaketa ekarriz gobernuaren aldetik ikerketarako edo bestelako lankidetza proiektu batzu sustatzeko. Eta live proiektuari berari dagokionez, Andorrak aukera izango du proiektu honetan parte hartzeko eta proiektu honen eskala gure herrialdearena baino handiagoa da. Eskala honekin beraz, harremanetan egongo gara bestelako ikerketa erakunde batzuekin. Eta kasu askotan esango nuke hauxe dugula modu bakarra erakunde horiekin harremanetan egoteko. Aukera emango digu ere profesionalak trebatzeko, eskudunak diren administrazioetan, baina baita ere sektore pribatuan badakigulako haiek ere parte hartuko dutela. Eta bestalde iruditzen zaigu ere oso interesgarria dela edukitzea erreplika bat gure kasuan ere antzeko proiektuak martxan jarri ahal izateko. Beraz, lankidetzarako arrazoiak ugariak dira gure kasuan. Aurkitu dugu beraz, Andorra ere txertatzeko modu bat zoragarri. Lehen aldia da, ere bazkide onuradun gisa sartzen zaretera klimaren arloko proiektu batean, zuen kasuan, baliabideak eskuratzeaz gain, zuen kasuan nola ulertzen duzue tokiko administrazioetara iristeko behar hori, lurraldera iristeko behar hori. Eskerrik asko. Lehen aldia da, bazkide onuradun gisa sartzen garela eta gure kasuan lehenaldi honetan lurralde osoarentzat oso garrantzitsua da PLR-en arloan egiten diren beste lankidetzen moduan proiektua berez mugaz gaindiko proiektua da. Eta iruditzen zaigu eskualde eta lurralde guztien esku hartza izatea balioa ematen diola proiektuari berari. Eta baliabideak aipatzen ditugunean ez ditugu aipatzen soilik baliabide ekonomikoak, baita ere pertsonala, baita ere zientifikoak, baita ere sinergiak sortzen direla, hori aipatzen dugu. Eta toki mailan klimaren aldeko ekintza lan egiteko
modurik onena toki mailatik datorrela iruditzen zaigu. Eta are gehiago, mendi eremuetan zaurgarritasun berezia daudelako, eta hain zuzen ere hor klimaren aldeko ekintza toki mailan jorratzea da onena. Kasu honetan, Aragoitik eta Nafarroatik ere baditugu klimaren aldeko eta energia jasangarrien aldeko planak. Eta modu paraleloan garatuko ditugu bai Nafarroan bai Aragoien. Eta gure helburua da bukaeran emaitza gisa dokumentu metodologiko bat partekatu ahal izatea, baliagarria izango dena mendigune guztientzat. Oso interesgarria ez da, eta oso interesgarria ere kombinazio vertikal hori ez da. Erakunde guztiak ere lerrokatuta egotea helburua bete ahal izateko. Europatik aitortza bat jasotzen dugu, finantzaketa bat lortzen dugu, baina toki mailaraino iristen gara ez da. Eta sektore ugaritara iristen gara ere. Hainbat lantalderen bidez mendiko ekonomiaren alde ez da, Oksitanitik azaldu diguten bezala. Bueno, goazen orain azkeneko ordezkariaren gana. Euskaditik badakigu ez dela lehen life estrategikoa, Pirineotako lurraldeari eragiten diona bada, lehena Europan aldiz mugaz gaindikoa dena, ez da? Beraz, zure iritziz, proiektu hau nola ikusten duzu, zuek baduzue eskualde mailako urban klima proiektua ere, lurraldean Euskadin garatzen ari zaretena, baudere bestelako esperientzia batzuk, Nafarroan, Frantzian, baina nola koordinatu edo zer esan dezakezu koordinazioa areagotzeari dagokionez, eta orain dugun aukera zabalago honekin nola koordinatu. Arratsaldeon guztiei, beren hizkuntzak aldetu diezunez, nik ere nire hizkuntzan hitz egin nahiko nuke. Handia duz, sarean lan egiten. Gu deitzen duguna da, auzolana deitzen diogu. Eta Pirinioetako klima aldaketaren estrategia horren adibide garbia da. Eta auzolanareko hiru adibide arrakastatsu esplikatuko dizkizuet. Lehenengoa, 2019 urtean, abian jarri zen Life Urban Klima, zuk esan duzun bezala proiektua. Eta honen helburua egokitzapen arloan 20 eragile artean jarri du. Bigarren adibidea, Euskadi errekonozitu izan da eredu bezala egokitzapen arloan. 12 lurraldeko auzolana. Eta hirugarrena, udalsarea 2030, udalsarea udalerrien sarea, jasangarritasunaren arloan, 200 udalerriren arteko auzolana ekintza klimatikoan. Como comentaba, hay 3 ejemplos claros que estamos trabajando. Hiru adibide argi ditugu auzolan honetan, lantalde honetan, sareko lan honetan, Life Urban Klima, badaukagu ere Euskadi jasotako aitortza, eta baita ere 12 eragileekin udalsarean egindako lana. Batzutan kooperazioa eta kolaborazioa ez da desberdina, eta kooperazioa elkarrekin lan egitea da, eta kolaborazioa helburuak partekatzea da. Eta nire ustez biak beharrezkoak dira. Kolaborazion y cooperación. Lankidetza eta elkarlana biak dira beharrezkoak. Muchas gracias. Algunas pinceladas. Eskerrik asko, ezagutu duzue proiektu hau pixka bat, gainetik bada ere, eta gehiago hitz egingo dugu honi buruz, hurrengo urteetan, eta azaltzea koordinazio honetan, hain zuzen ere, batzordeak azpimarratu duela, PLek izan duen koordinaziorako gaitasuna, life estrategikoa hauen kasuan ere, beraz,
badaukagu live berezi bat, hain zuzen ere, proiektuen koordinazioarekin lotuta. Eta, esan bezala, proiektu hau bada simbolo bat, eta sareko lanaren 10 urte horien emaitza da. Lurraldek finantzaketaren 13% garatuko dute, PLek finantzaketaren 10% du, koordinazio lan honetarako, eta ontzia dagokion portura eramateko, eta batez ere, erakundeek, eraguztietako erakundeek garatuko dituzte ekintzak. Eta hemen badirak gakoak diren hainbat alderdi. Eta Europak eskatzen dizkigute horiek batetik gai izatea, berriz bideratzeko funts osagarri horiek ere Pirinioetako eremuan klima aldaketaren aurka lan egiteko, eta gai izateko ere erreplikatzeko ikasten dugun guztia, erronkari ahalik eta azkarren erantzun ahal izateko. Beraz, oinarriak baditugu, eta amaitzeko eskatuko nizkieke azkeneko hitzak nola proiektatzen gara, honek eraman behar bagaitu 2031 amaierara arte. Bueno, badakigu epemuga oso urrun dagoela dirudiela, baina lortuko dugu, lortuko dugu 2030erako eta 2050erako ezarritako helburu horiek betez. Labur, nola proiektatzen dugu gure burua 2031ra begira. Nik nahiko nuke gu gai izatea gazteak erakartzeko. Baditugu kanpainak energia berriztagarrien alde, eta iruditzen zait gazteengan hau guztia komunikatzeko gaitasuna izan beharko genukeela. Etorkizunean resilientzia errealitate bat izatea azpimarratuko nukenik, eta azpimarratuko nuke jada aipatu den zerbait. Guk badugu zerbait ederki dakiguna, eta da elkarrekin indartsuago garela, sendoago garela, horrela lortuko dugu erresilientago izatea. Aragoitik iruditzen zaigu kudeaketa jasangarriak emango diela sostengu bat Pirinioei. En relación al proyecto, proiektuari dagokienez, Policy for Action eta Knowledge for Policy Action, hau da ezagutza politiketara eta tokiko ekintzetara bideratzea funtsezkoa dela. Hau da, guztia, utziko zaitu zego pixkat gogotsu, gehiago jakiteko, eta espero dut denborak zorrotz, betetzeko gai izango nintzela, eta hurrengo parte hartzaileentzat denbora utziko nuela. Eskerrik asko eta zorionak guztiei proiektua lortzeagatik. Gracias, moderadora. Eskerrik asko, moderatzaile Andrea. Jaun Andreok, ikusi duzue zer arrakasta handia izan duen klima aldaketaren aldeko estrategia honek. Eta, bigarren mahai inguruari heltzeko, Pirinioetan hidrogeno berriztagarria sustatzea izango dugu gai, mugaz gaindiko lankietzaren indarra Pirinioetan hidrogena sustatzari dagokionez. Gurekin izango ditugu honako pertsona hauek: Mar Paños, Aragoiko Gobernuko Industria Sustapeneko eta Berrikuntzako zuzendari nagusia, eta Hidrogeno Aragon Fundazioko presidente ordea. Inigo Ansola jauna, Energiaren Euskal Erakundeko zuzendaria. Iman Lumalia Andrea, Trantsizio Ekologiko eta Energetikoko zuzendaritzako kidea, Okzitaniako eskualdetik. Mesedez, joan zaitezten mendik igotzen. Eta
aurreko mai inguruan bezala jardungo dugu. Eta azkenik, gurekin izango dugu Uxue Itoiz, Nafarroako Gobernuko Energia IGGGIB. Ez dago, Uxue ez da etorri. Bueno, barkatu ba. Moderatzaile lanetan, Carles Aleix izango dugu. Proiektu, teknologia eta proiektu berdeen agentziatik, Andorra Businessetik. Bé, bona tarda a tothom, distintes autoritats. Moltes gràcies. Arratsaldeon, agintariok, eskerrik asko, antolaketagatik ore bat da, mai inguru hau moderatzea. Aurkezpenak eginda, jakinda denbora gutxi dugula, guazen mamira. Eskerrik asko, guztioi jonatortzagatik, zalantzarik gabe oso interesgarria izango da gaur arratsaldeko solasaldia. Testuinguru pixka bat gehitzearren ez dugu gehiegi behar, baina iruditzen zait guztiz zentzuzkoa dela, ez da, energia eta barkatu hidrogeno berriztagarria sustatzeko mai inguru bat izatea hemen, ez da, badakigu oso gai sentikorra dela, klima aldaketaren ondorioi buruz ari garela, eta iruditzen zait Senoneko hainbat kontu izango ditugula izpide. Gu hemen 3 herrialdek egin dugu bat, 7 eskualdek egin dugu bat, beraz, iruditzen zait bozgorailu paregabea izango garela, Europa mailan, trantsizio energetikoko eredu bat izango garela, iruditzen zait, gure herrialdeak eta gainerakoek ere guztiz barneratuta dute, eta badakigu lankidetza arrakastarako gako dela. Inigo Antsolari emango diot orain hitza, bera Energiaren Euskal Erakundeko zuzendaria da, eta PLren presidentetzaren ordezkaria badakigu aldatzear dela, baina besterik gabe, Inigo Antsolari egingo diot galdera. Euskadi PLren presidentetzan egon dela, zenbait ekintza bultzatu dira Pirinioetako lantalde honetan, eta baditugu hainbat gai jorratu direnak besteak beste hidrogenoaren baliokatea eta geroago irakurriko den adierazpen hori. Euskadirentzat zergatik da garrantzitsua hidrogenoaren sektorea bultzatzea mugaz gaindiko lankidetzaren testu inguruan? Arratsaldeon da eskerrik asko, lehendakari, agintariok. A ver, yo diría, voy a contar. Bueno, nik esperientzia pertsonal bat kontatuko nuke eta ez nuen aurre ikusita. Duela 7 urte inork ez zuen hitz egiten hidrogenoari buruz, duela 4, ez da ere, eta duela 3, orduan piztu zen hidrogenoaren gaia, ez da. Eta are gehiago aipatzekoa da hau, gerra testu inguru honetan, Ukrainaren inbasioa hasi zuenean, Errusiak, horrekin guztiarekin zer pentsatua genuela, sentitu genuen, sekulako mendekotasuna genuelako, Europan badaude, deskarbonizaziorako politika batzuk, baina aldi berean ikusten dugu mendekotasun energetikoa izugarri handia dela. Ulertu genuen zerbait egin behar genuela, gure ekonomia deskarbonizatu behar genuela, hidrokarburoekiko mendekotasuna murriztu behar genuela, eta guk geu gaitasun handiagoa izan behar genuela. Eta horrela, ulertu genuen hidrogenoa eta zehazki hidrogeno berdea oso garrantzitsua izan zitekeela. Teknologiak jasangarrietan oinarrituz. Euskadin 3 urte daramatzagu, esango nuke dagoeneko, pandemia baino lehenagotik hasia ginen hidrogenoaren estrategia definitzen, eta erreparatzen genien baliokate guztiei, merkatuaren baliokate guztiei, ekoizpenari, hidrogenoaren garraioari eta kontsumoari. Eta nola ez, gure DNA-an daukagun hori duela 41 urtetik, 41 urte betetzera goazelako zuzenbide pribatuko erakunde gisa,
guk garapen teknologikoa gure DNA-an genuen, eta ikusi genuen aukera bat zela teknologia garatzeko, eta ez izateko teknologiaren erosle hutsak, baizik eta garatzeko. Hori esan da, merkatu bat behar dugu, ez da, sortu behar dugu, garraiatu behar dugu, kontsumitu behar dugu. Eta horrek guztiak merkatu baten beharra sortzen du. Nola heldu diezaiokegu merkatuaren sorrerari? Tira, batetik, modu lehiakorragoan edo prezio lehiakorragoetan erosi beharko dugu, eta bestela ez bada lehiakorra inork ez duelako inork erosiko, eta bestalde ikusi behar dugu eta diagnostiko bat egin beharko dugu ikusteko zer gaitasun dugun lurraldetako bakoitzean. Eta heldu diogu, besteak beste, estrategia horren babespean gai honi ari gara garatzen, gure estrategia propioa lankidetza publiko pribatuan, lehen aipatuen horretan, 70 eragilek heltzen diote 50 proiektutik gorari, baina gure mugak ditugu. Badakigu, besteak beste, ez dugula nahikoa energia elektriko berriztagarri izango, ekonomia elektrifikatzeko baina, eta gainera hidrogenoa sortu ahal izateko, hori ere teknologia berriztagarri horien beren bitartez. Beraz, sortu dugu, arazori ikusita, autonomia erkidego ingurukoekin, Nafarroarekin, Aragoirekin, Kataluniarekin batera, hidrogenoaren Ebroko korridorea proiektatu dugu, eta hor izugarrizko aukera sortu zaigu Akitania berriarekin, Oksitaniarekin, hau da Pirineoz bestaldeko lurraldekin. Eta hortxe diar dugu. Zuk aipatu duzu lehen, gaitasunen mapatze proiektu hori, hor lortu behar dugu jakitea zein den abia puntua lurralde bakoitzerako. Lantaldean gauden 7 lurraldeetarako. Orain egin behar duguna da, mapatze lan hori ezagutzera eman eta eguneratzea. Ezagutzera eman nola ez, eta gero ikusi aukerak non dauden garraiorako, konexioak sortzeko mugaz gaindiko lekuen artean, biltegiratze topaguneak ere bai, Akitania berrian gaitasun izugarria dago hidrogenoa biltegiratzeko, CO2 ere bai. Tira, egin behar duguna da, lankidetzarako aukera emango luketen puntuak identifikatzea. Oso ongi eskerrik asko, eta orain barkamenak eskatu nahi nituzke. Nafarroako gobernuaren izenean, izan ere, Uxue Itoiz Andreak ezin izan du ona etorri, pena da, baina ezusteko baten ondorio izan da, eta Iman Lumania Andrearekin hitz egingo dugu orain. Bera da, Oksitaniako transizio energetikorako arduraduna, eta zuzendaritza horretan, Oksitania eskualdean dago, berak hartuko du gainera bere gain presidentetza. Eta ni galdetu nahiko nioke zein dira helburuak batez ere kontuan hartuta, hidrogenoa lehentasunezko sektore izan litekela. Oraintxe azaldu berri duten guzti horrekin lotuta. Bai, horixe da, guk arratsalde honetan hartuko dugu lantalde honen presidentetzaren ardura, eta hidrogenoi oso lan alor garrantzitsua izango da gure presidentetzan. Dagoeneko bada garrantzitsua, eskualde mailan 2019tik badugu plan bat hidrogeno berderako, 150 milioi eurokoa, 2030 arte. Zertarako sektore hori bultzatu eta garatzeko. Gure eskualdeak 2023an abiazio berderako plan bat ere onartu zuen, hor hidrogenoak oso toki garrantzitsua betetzen du. Sektore aeronautikoko eragilei lagunduko diegu deskarbonizazio bultzateko. Beraz, tokian tokiko proiektu oso garrantzitsu bat da. Eta gure presidentetzan nola ez, gai hori jorratu egingo dugu. Gure lantaldeko 7 lurraldetatik 6 badute hidrogeno estrategia bat. Horrek garbi uzten du, oso erronka garrantzitsua dela, ezinbestekoa, hartara, gure lantaldeko eskualde asko eta asko behar bezala garatu daitezen. Gainera lantasuna da, izan ere gure lantaldea, Pirineotako lantaldea, oso plataforma erabilgarria eta interesgarria da lurralde guztietarako.
partekatutako posizioak defenditu ahal izateko, batez ere gaur egun oso erabaki garrantzitsuak hartzen ari direlako Europa mailan batez ere korridoreak nola egituratu, hidrogenoaz ari gara. Eta asko pasatuko dira gure lurraldeetatik, besteak beste, Ebroko korridorea eta behar bada Atlantikoa ere bai. Beraz, gai garrantzitsua dugu hau. Eta hau lehentasuna izan dadin, gure lurraldeetako eskalara egokitu dadin, guk egituratu beharko dugu ikuspegia mankomun bat. Eta horixe ari gara egiten hidrogenoaren lantaldearen esparruan. Joan den udaberrian, elkarrekin lan egin genuen 7 lurraldek, hautagaitza baten inguruan. PIGEN proiekturako hautagaitza zen, POCTEFA proiektu baterako hautagaitza zen, eta hemendik gutxira ezagutuko dugu horren emaitza. Aukeratzen baldin bagaituzte, oinarri batzuk ezarri ahal izango ditugu mailaz gaindiko, mugaz gaindiko hidrogeno estrategia bat garatzeko. Eta hartara ikuspegi hori edatu eta bultzatu ahal izateko. Gainera, PIGEN proiektu honekin batera, modu paraleloan, hidrogenoaren lantaldea ere bultzatuko dugu. Hor, plataforma bat izan dezagun, ezagutza trukatzeko, esperientzia trukatzeko, eztabaidarako eta esperientziako betzeko eta sakontzeko. Ikuspegi partekaturako estrategia hori izango da gure presidentetzarako lehentasunetako bat. Epe ertain edo luzera, eraiki ahal izan dezagun hidrogenoaren aran mugaz gaindiko bat. Badugu potentzialtasuna gure 7 lurralde hauetan, hasteko 7 horetatik 6 badute dagoeneko hidrogenoaren estrategia bat, ekoizpen, banaketa proiektua dituzte, eta beraz, hau dena batuta, hau da, helburu partekatu hauek denak batuta, 3.000 ibilgailu arin eta astun baino gehiago izan dezakegu. 150 hidrogenera baino gehiago. Eta hau 2030 horizontearekin lortu behar dugu. Beraz, nahiko hurbil dugu ikusmuga hori. Gainera, gure lurraldean dugun ekosistema horretako elementu ez aparte badugu hori dena edatzeko, zabaltzeko gaitasuna. Baditugu sistema osagarri batzuk, adibidez Okzitanian portuak ditugu, garrantzitsuak dira. Gero, Bartzelona, Bordele, hor daude, eta Port-la-Nouvelle ere bai, Okzitanian. Eta hor hainbat eta hainbat azpiegitura daude. Besteak beste, aireportuak. Eta horietan, proiektuak ari dira martxan jartzen hidrogenoa garatzeko. Ez bakarrik Okzitanian, Katalunian bertan ere bai, besteak beste. Eta hidrogenoarekin ibiliko diren trenen proiektuak ere badaude. Izugarrizko potentzialtasuna dute proiektu hauek hidrogenoa bultzatzeko. Eta mugaz gaindiko hidrogeno aran bat sortzeko. Ideia da ekosistema horiek konektatzea. Logistikari dagokionez, eta hidrogenoa entregatziari dagokionez. Eskerrik asko, espero dugu hautagaitza horrek arrakasta izango duela, eta emaitza bat ekarriko digula. Eta oso pozik entzungo dugu, irrikitan egongo gara, jakiteko noraino iritsi gaitezkeen teknologia hori deskubritzeko. Horrekin batera, beste eredu batzuekin batera, horri esker, gere mendekotasun energetikoa asko murriztu ahal izango genukelako. Eta gainera, ekintza planak aipatu ditut hidrogenoaren arana, Ebroko korridorea, eta beraz orain, mar baino begiratuko diot, bera da zuzendari nagusia sustapen ekonomikorako eta industriarako. Eta, entzun dudanez, ez dakit horrela da, esango didazu, baina Espainiak ikuspegi estrategiko horri dagokionez eta ekosistema bat sortzeari dagokionez, eta oker banabil, zuzenduko nauzu, baina Aragoik zer nolako ekarpena egin dezake? Nos hablaba de que hace 10 años, pues... Tira, Iñigok aipatu digu, ez da? Duela 10 urte, inortxok ez zuen hidrogenoa aipatzena, hidrogenoaren ekarpena deskarbonizaziorako. Zer esan, duela 20 urte hasi zen Aragoi teknologia horren alde apustu egiten, eta une hartan sortu zen Aragoiko hidrogenoaren fundazioa, Aragoiko gobernuaren laguntzarekin, eta hasi ginen ikertzen. Ez bakarrik ikertzen, baizik eta horrez gain, ikerkuntza hori industriara eramaten izan ere,
industria sortu eta bultzatu nahi genuen. Eta gu nahi genuen ekonomiara helarazi gure ezagutza eta gure esperientzia hori. Horrek bultzatu ahal izan zezan gure ekonomia. Beraz, gu urte hauetan guztietan parte hartzen aritu gara, Europako 6 hidrogeno bailaretan parte hartu dugu, eta esperientzia horretatik hainbat gako ikasi ditugu, ekarri ditugu, eta iruditzen zait, orain sortu nahi dugun Pirineotako lantaldeetako bailara berri horretan, hainbat gako daudela arrakasta lortzeko, hasteko baliokate osoa barneratu behar dugu, produkziotik hasita biltegiratzeraino. Iñigok aipatu du. Guk ekoizpen bat izan dezakegu, hidrogenoa sortu dezakegu, baina merkaturik ez badago, zertarako da hau, zertarako izango da. Bigarrenik, hidrogenoaren bailara edo harana, hor sartzen da ekoizpena, biltegiratzea, energia, ikerkuntza, baina trebakuntza ere ezinbestekoa da. Trebatu behar ditugu gure gazteak, baina gaur egungo langileak ere bai, teknologia horiek ezagutu behar dituzte, etorkizunean lanerako erabiliko dituzte, eta langile trebatu horiei esker, industria berri bat elikatu ahal izango dugu, teknologia berri horiei lotua ongo den industria bat, eta bailararen beste kontzeptu horrek beste bigako ematen dizkigu, batetik eskualdeen arteko lankidetza, adibidez, hau da, adibide bat, gure lantaldea, Pirineotako lantaldea, eta hortxe sinatuko dugu gero hitzarmena. Elkarrekin lan egin behar dugu, potentzialtasunak partekatu behar ditugu, bakoitzak bere esperientziak izango ditu, baina deno ditugu gaitasun batzuk eta osagarriak izango dira. Eta horri esker, balioa emango diogu lurralde bakoitzaren garapenari, eta garapen hori bultzatu ahal izango dugu, eta gainera, Europako lankidetza ere hor dago, ez bakarrik poktefan, baizik eta hidrogeno bailara guzti horiek, Europar Batasuna bultzatzen ari den proiektu hori guztiak. Eta Aragoi, hortan, Regional Pilar eko ordezkari da, Hydro in Europe, esparruan, eta S3 hidrogeno bailaren espezializazio adimentsuaren ordezkari ere bada, eta hor, guk sortu nahi dugun balizko bailara berri horretan iruditzen zaigu ekarpena egin dezakegula. Plangintza da beste gako garrantzitsu bat. Aipatu dugu estrategia bat behar dela, estrategia bat badugu 6 eskualdek, Aragoin, 4. plana dugu orain, hidrogenoaren 4. plan zuzendaria, eta hor ezarri nahi ditugu hildo nagusiak, norabidean ez galtzeko, eta azkenik beste gako garrantzitsu bat da errealismoa. Eta zentzu horretan, ez dugu joan behar gure teknologiak ahalbidetzen digun hori baino urrutirago, realistak izan behar dugu, industriari azaldu behar diegu, kontsumitzaile izan daitezken guztiei, hiritarrei, esan behar diegu hidrogenoaren teknologiak zer eman dezaken eta zerrez, bestela espektatiba gehiegi sortu litezke, eta behar bada ez lirateke beteko, eta orduan horrek teknologia hauek baztertzea ekarri ahal izango luke. Ezin dugu eraldaketarako aukera bikaina hau galdu, iraunkortasunaren alde eta energia berriztagarrien aldeko borroka honetan tinko jarraitu behar dugu, baina realistak izanez aldi berean. Oso ados nago kontzeptu horrekin, garapen ekonomikoa eta bideragarritasuna. Ezin dira banandu. Eta horrek hurrengo gogoetara narama. Badakigu gaur egun, ezin dela behar bada pentsatu sektore pribatuak adibidez gurdiari tira egitea, esan ohi den bezala, ezta? Eta aldi berean sektore publikoak behar bada eragileek korrelazio hori bilatuko du ikusteko ea bideragarria den teknologia hori. Zuek uste duzue ekimen publiko pribatuak bultzatzea garrantzitsua dela eta ezinbestekoak izango direla ekonomia gora egin dezan? Galdera irekia da, edozeinentzat. Complètement, je suis tout à fait d'accord et on a un exemple. Bai, ni erabat ados nago. Eta hor, Occitanian adibide garbia dugu. Guk badugu ekosistema bat, aireportuena, eta ENGIE izeneko enpresa pribatu batena da, eta bestalde, LAREC dago gure Agentzia Nazionala Energia eta Klimaren ingurukoa. Beraz hor, bi alderdiak daude, eta parte hartzen du, agentzia horrek, sozietateetan. Beraz hor badugu adibide bat. Elkarte publiko-pribatu bat da. Eta horri esker, bultzatzen dugu berrikuntza, besteak beste. Eta
arintzen ditugu arriskuak, nolabait esateko, arrisku ekonomikoak, arrisku horiek egon daitezke, beti, teknologia berri bateaz ari ganenean. Osongi, amaitzen joango gara, eta eskerrik asko, denoi. Bakarrik esan, beste biderik ez dagoela. Ez dagoela beste biderik kolaborazio publiko-pribatu hori bultzatzea baino. Zuk ondo esan dozun modure, arriskuek bere ganatu bidoguz, bai alderdi publikotik eta zein pribatutik. 51 urte daroiguz eredu hori bultzatzen, eta ikusi izan dugune da, eta esperientzisek esaten dozkune da, benetan eredugarri dela eta onuragarri dela. Bidorretatik jarraitzu biharra daukau, eta lehen haitxetu duten korredor basko del hidrogeno hori horretan oinarritxute dau. Kolaborazio publiko-pribatu horretan, nun erakunde publikoek papel garrantzitsu bat dauken, baina zer esanik ez, interes pribatu bat ez badau, ez dau zer eginik. Sí, yo también sumarme a que en la colaboración. Bai, ni ere ados nago. Lankidetza publiko-pribatua ezinbestekoa da. Administrazio publikoek sortu dezakegu araudi bat erraztuko duena teknologia horiek bultzatu ahal izan daitezen. Baina lagundu dezakegu, finantza laguntzak eman ditzakegu, sektore pribatuak bultzatu ditzen, baina sektore pribaturi gabe honek ez du aurrera biderik izango. Eta eskualde guztietan ditugu adibideak, Taniak ere badakizki, Aragoin ere 80 patronotik gora dituzte beren proiektuetarako unibertsitateek, parte hartzen dute, herri administrazioek ere bai. Hori da, esan duten bezala, bide bakarra. Osongi, eskerrik asko, hausnarketa honengatik, eta mai inguru hau bukatutzat emango dugu jarraian. Hurrengo bat arte. Jaun Andreak, mahai inguruan esan den moduan, azken urte eta hilabete hauetako hizketaldiek eta lanek hidrogeno berriztagarriaren sustapenerako konpromisoa idazteko balio izan dute. Lurralde guztien interesa, parte hartzea eta adostasuna lortu dutena. Konpromisoa irakurriko dugu orain, eta jarraian, Pirineoetako lan elkarteko lurraldeetako lehendakaria, presidentak, konpromisoaren 5 bersio linguistikoak sinatuko dituzte, ondoan dagoen mahaira hurbilduta. Banan deituko ditut pertsonak igotzeko, sinadurak egin eta gero jesarlekuetan jesarri zaiteztela eskatuko dizuet, sinatzen duzuen moduan, ezkerraldetik, nire ezkerraldetik eskumaldera, zuen eskumaldetik ezkerraldera. Hala ere, hidrogenoaren adierazpena irakurriko dut orain bertan. Pirineoetako lan elkartea, hidrogeno berriztagarria sustatzeko konpromisoa. Duela gutxiko gertakari geopolitikoak ikusita, garbi dago karbono neutraltasunaren prozesua bizkortzea eta energia baliabide ez berriztagarri kutsatzaileekiko mendekotasuna murriztea lehentasunezko beharrak direla. Hidrogenoaren arloko Europako estrategian, energia vektore hori energia berriztagarrietan oinarrituta ekoizteko potentziala aztertzen da. Hori, Europar Batasuneko lurraldean, energia transizioan eta deskarbonizazioan laguntzeko funtsezko urrats bat izango litzateke. Hidrogeno berriztagarriak energia baliabide bideragarri gisa duen potentzialaz eta kideen espezializazio adimenduneko estrategien artean sinergia garrantzitsuak sortzeko aukeraz jabetuta, Pirineoetako lan elkarteak iraunkortasunaren bidetik egin nahi du aurrera. Bere lurraldeek zero berotegi efektuko gas isuriko ekonomia baterazko transizioa egin nahi dute, ekintza koordinatu baten bidez. Klima aldaketaren Pirineoetako estrategiak, PL-ek
klima aldaketaren Pirinioetako behatokiaren bultzada sonetziak, klima aldaketa honen eraginak aztertu eta bere lurraldean horretara egokitzeko neurriak proposatzen ditu. De conformidad con la declaración del Consejo Pirineotako lan elkarteko osoko bilkurak, lehendakaritza Euskal Autonomia Erkidegoaren eskuetan zegoela, 2022ko azaroaren 30ean onartutako adierazpenari jarraituz Pirineotako lan elkarteak hidrogeno berriztagarria ekoitzi, garraiatu, biltegiratu eta erabiltzea sustatzeko konpromiso sendoa lortu nahi du honako helburu hauekin. Lehenik, hidrogenoaren ekonomia edatzeko mugaz gaindiko eremu bat sortzea. Europa mailan, Pirineotako lantaldearen posizionamendua indartzea, batez ere sortzen ari diren Europako azpiegitura proiektu handien esparruan, Pirineotan abiatzen ari diren proiektuak baliosteko eta kontuan hartuko direla ziurtatzeko, estatuen artean Pirineoez gaindiko interkonexio azpiegitura garatzeko egiten ari diren negoziazioak babestea, azpiegitura horiek energia honekuntzako iturriak diversifikatzen lagunduko dute, baita energia iturri berriztagarriak erabiliz, adibidez hidrogeno berdea eta biometanoa esaterako, deskarbonizazioa sustatzen ere lagunduko dute. Era berean, eskualdeek eta autonomia erkidegoek erabakitzeko prozesuan parte hartu izatea eskatzen du. Hainbat lurralde eskalatako estrategietan ezarritako deskarbonizazio helburuak betetzea. Batez ere, hidrogenua garraiatzeko eta biltegiratzeko azpiegiturak abian jartzeko Pirineoez gaindiko lankidetza sustatuz. En outre, les territoires membres de la CTP encourageront la Gainera, Pirineotako lurralde elkarteko lurralde kideek eragile publiko eta pribatu interesduna konpromiso horretara atxikitzea sustatuko dute. Alderdi interesdun guztiak bildu daitezen Pirineoetan hidrogeno ekosistema bat sortzeko. Horrela, askotariko sektoreetan integratutako hidrogeno garbiko baliokaten garapenak sare lanaren eta lankidetza proiektuen bidez izango du jarraipena. Pirineoetako lan elkarteak mugaz gaindiko proiektuetan duen esperientzia ekimen honen eskura jartzen du. Mugaz gaindiko lankidetzan espezializatutako talde tekniko bat du. Helburuetatik proiektu espezifikoetara igarotzeko eta finantzak eta iturri osagarri egokiak aztertzeko beharrezko ezagutzak eta finantza baliabideak dituen talde bat da, hain zuzen ere. Lan hori argitu eta errazteko, hidrogeno berriztagarriaren arloko lantalde bat eratu da, eta lurralde kide guztietako sektore publiko eta pribatuetako hainbat adituk hartzen dute parte bertan. Behar duela. Baliabidetan oso efizienteak diren energia berriztagarrietan oinarritutako sistema energetiko baterantzko pausoak emateko. Sistema horrek herritar guztien eta bereziki Pirineoetako herritarren implikazioa bermatu beharko du. Jasangarritasuna, osasunaren babesa, pobrezia energetikoaren murrizketa, horniduraren segurtasuna eta eremu geografiko horretan energiaren eskuragarritasuna bermatuz, baita ikuspuntu finantziario batetik ere. Horregaitik, guztiagatik, Pirineoetako lan elkarteko kide diren lurraldeek, beren eskumenetan, esperientzian eta etorkizunean, mugaz gaindiko lankidetza proiektuak eraikitzeko gaitasunean oinarrituta, ahalegin horretan konpromiso irmoa dutela berresten dute. Busturia, Bizkaia, 2023ko azaroaren 27. Sinadura egiteko, orain jarraian, lehendakaria, presidente, ministra, deituko zaituet, eta gero zutik gelditu mesedez, hasi gaitezken lehenengo Kataluniatik, barkatu, sekretari Rollo, si us plau, 5 firmas en cada versión lingüística. Y no sé. Bost sinadura, eman itzazu arren, hemen, bersio linguistiko bakoitzerako. Vicepresidenta Hernández de Aragón, por favor. Aragoiko Hernández, presidente ordea, aurrera.
Monsieur le Président Rousset, s'il vous plaît. Ruse, presidente jauna, mesedez aurrera. Ministra Tor, por favor. Tor, ministro handea, mesedez. Ollo presidenta ordea, mesedez. Madame Presidente Delga. Delga, presidente Andrea, mesedez. Merci beaucoup. Eta Mila esker. bai. Eskerrik asko, presidenta, presidentak. Jesarri zaitezkete, mesedez. Vous pouvez vous asseoir. Oui, là même, s'il vous plaît. Ah oui. Maintenant, vous restez sur scène, hein, avec nous. Orain, ondo iruditzen baldin bazaizue, mesedez gelditu zaitezte hemen holtzan. Azken bi pasarte garrantzitsuenetara goaz arratsalde honetan. Nous n'avons pas prévu ça, mais il nous faudra des écouteurs. Si pueden hacer... Bai, ez genekien, baina itzulpen aparatua beharko ditugu hemen. Presidente jaun Andreentzat, noski? Bai. Bai, lehendakariarentzat, bai. Oso.
ondo. Andreak eta jaunak, arratsaldeon berriro ere, azken bi aktuetan gaude, osoko bilkuraren adierazpena eta erakundeari aurten dagokion presidentzia transmititzearena Euskaditik Okzitaniara hain zuzen. Hasteko, Pirineoetako Lan Elkartearen presidenta eta presidenteen osoko bilkuraren adierazpen bateratuaren irakurketa izango dugu, eta horretarako jarraian, oraindik Pirineoetako Lan Elkarteko zuzendari idazkari nagusia den Mikel Anton Zorragoitiak egingo du irakurketa. Zalun berriro. Okzitaniako eskualdeko presidentea, Nafarroako gobernuko presidentea, Andorrako gobernuko atzerri arazoetako ministroa, mugaz gaindiko lankidetzarako Andorrako erakundeko presidente gisa, Akitania Berria eskualdeko presidentea, Aragoiko gobernuko presidentea, Kataluniako Generalitateko presidentea, Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, azken hori Pirineoetako Lan Elkartearen Patzuergoaren lehendakari gisa, reunidos en Consejo Plenario el 20. Osoko kontseiluan bildu ziren 2023ko azaroaren 27an Busturian, Bizkaian. Eta zera adierazten dute osoko kontseilua pozik agertu da Pirineoetako Lan Elkartearen 40. urteurrena dela eta pertsonen eta haien lurralden zerbitzura dagoen mugaz gaindiko lankidetzan sakondu nahi duela azpimarratu du. Europar Batasunaren gizarte eta lurralde kohesioaren balioen alde eginez urteurren honetan osoko kontseiluak aurreko guztien lana gogora ekarri nahi du eta aldi berean Peleek Lan Elkartearen garapenari egindako ekarpena aitortu nahiko luke. Lau hamarkada hauetan zehar, Pirineoetako Lan Elkartea bilakaera izan du lankidetzari dagokionez eta mugaz gaindiko kohesioa indartu du hainbat arlotan komunikazioa, jasangarritasuna eta klima aldaketa, energia berriztagarriak, osasuna, larrialdi medikoa, kultura edo gazteria, besteak beste. Oktefaren programaren erreferente bilakatu da. Hirugarren aldiz, aukeratu baitu Europako batzordeak kudeaketa agintari. Programa horri esker, Pirinioen eta mugaz gaindiko hitzartzearen kohesioari lagundu dioten proiektuak abiarazi dira. Osoko bilkura oso kezkatuta dago Ukrainiako eta ekialde hurbileko gerrak direla eta horien ondoriozko krisi humanitarioak direla eta eskatzen du liskar guztiak amai daitezela eta nazioarteko legedia errespeta dadila. Gogor ekartzen ditu, oro bat, gaur egungo beste erronka handi batzuk, klima aldaketa, trantsizio klimatiko, digital eta sozial hirukoitza, eta horiek dakartzaten eraldaketak, herritarren bizitza baldintzatzen dutenak. Ilorretan, PLek eta bere kideek prozesu horiek bizkortzeko konpromiso are handiagoa hartzen dute. Hartara, ekosistemen jasangarritasunean eta pertsonen bizi baldintzak hobetzen laguntzeko. El Consejo Plenario subraya. Osoko kontseiluak Europako Parlamenturako hurrengo hauteskunden garrantzia azpimarratu du 2024ko ekainean. Hauteskunde horiek Europar Batasunaren norabide politikoa eta ekintza batasuna markatuko dituzte. Pirineoetako Lan Elkartearen ebazpena Busturiako deklarazioan. 41. osoko kontseilua dela eta osoko kontseilua pozik dago Espainiako Erresumaren eta Frantziako Errepublikaren arteko adiskidetasun eta lankidetza ituna sinatu delako 2023ko urtarrilaren 19 Bartzelonan, azkar ezartzeko eskatzen du. Bereziki pozen da itun horretan jasotako mugaz gaindiko lankidetza berariaz aipatzeagatik eta mugaz gaindiko lankidetza estrategian eta mugako lankidetza batzordean parte hartzea eskatzen du. Zazpigarren tituluari, garapen jasangarriari, energiari, garraioi, nekazaritzari eta elikadurari buruzkoa. Eta bere burua eskaintzen die beste behin ere Espainiako eta Frantziako gobernuei bereziki tren eta energia interkonexioetan laguntzeko. PLek gogoratzen du Pirineoetako iragazkortasunaren erronka lehentasuna dela oraindik ere. Ildo horretan, Europako batzordeari eta Frantziako eta Espainiako estatuei eskatzen die batera lan egin jarraia dezatela Pirineoetako erdialdeko mugaz gaindiko tren loturen garapenean. Halaber, eskatzen du 2030erako bete daitezela Europan zeharreko garraio sarearen lehentasunezko korridoreen oinarrezko sarearen helburuak.
Pirinioei dagokionez. Adierazten du Pirinioetako hizkuntzak erabiltzen eta garatzen lagunduko duela. Se felicita por el buen ritmo alcanzado en las negociaciones del acuerdo de asociación de Andorra con la Unión Europea. Pozen da, Andorra eta Europar Batasuna elkartza akordioaren negoziazioetan lortutako erritmo nagatik, Espainiaren lehendakaritzapean, kontseilua amaitzeko helburuarekin, alderdien erabakitasunak eta borondate onak Andorrako eta Europar Batasuneko herritarren onurarako eragina izango duen akordioa lortzea espero du. Europar Batasunari eta estatukidei eskatzen die, adostasunak lortzeko lan egiten jarrai dezaten Britxeu mugaz gaindiko lankidetzarako Europako mekanismoaren inguruan eta B-Solutions ekimena garatzen jarraitzeko, oztopo legal eta administratiboa konpontzeko. Era berean, babestu egiten du, lehen aldiz Nazio Batuen klima aldaketari buruzko urteko 28. konferentziaren agendan mendien eta klima aldaketaren arteko harremanari buruzko punto bat sartzea. Etako muga igarobide gehienak ireki direlako. Baina eskatzen du lehen ireki daitezela oraindik itxita daudenak. Itxiera horiek Europar Batasunaren oinarrizko legeria eta Schengengo hitzarmenaren espiritua urratzen dituzte eta gainera mugaz gaindiko herritarrei bereziki kalte egiten diete. Migratzaileen sufrimentua larriagotzen dute eta lurralde kohesioa murrizten dute. Pozten da, halaber, hidrogeno berriztagarria sustatzeko konpromisoa sinatu delako. Helburua da hidrogenoaren ekonomia hedatzeko aukera emango duen Pirinioetako ekosistema bat sortzea. Hidrogeno berriztagarria ekoitzi, garraiatu, biltegiratu eta erabiltzea sustatzeko. Horretarako, Europako eta estatuetako estrategietan zehaztutako deskarbonizazio helburuak lortzeko lurraldeek duten posizionamendua indartuko da. Atzeginez hartzen du, Europako batzordeak Picasso mugaz gaindiko proiektua batasunaren interesko proiektutzat hartu izana. Akitania berriko LAK inguruan karbonoa garraiatu eta biltegiratzeari buruzkoa da proiektua eta PLek eraginkortasunez lagundu du horretan. Acoge con satisfacción el lanzamiento de la primera convocatoria. Pozik agertu da Interreg POCTEFA 2021-2027 programaren proiektuen lehen deialdia egin delako, EGFen aurrekontua 95,4 milioi eurokoa da, Pirinioetako arlorako, eta horrek erakusten du badagoela konpromiso bat lurralde honen alde lan egiteko, batez ere 5. helburu horrekin lotuta. Programazioalde honetan ezarritako helburuetan lan egiten jarraitzeko konpromisoa berresten du. Balioan jartzen du Life Pyrenees for Klima proiektua lortu izan zeinakia 20 milioi euroko zuzkidura du 7 urtetik gorako iraupena. Proiektu honi esker, PLE eta BEA tokia dimentsio berri batean jarriko dira. Klimaren aldeko estrategiari dagokionez. Gizarte, kultura eta hizkuntza balioak batik bat duen konpromisoa berresten du. Beste behin dio, mugaz gaindiko lankidetza indartu beharra dagoela. Bai mugaz gaindiko herritarren mesederako diren lurralde kohesio politika garatzeko, bai egungo transizio energetiko, digital eta sozialaren erronkei erantzuteko. Y a continuación, tras la lectura. Jarraian adierazpena irakurri ondoren, 2023ko adierazpena irakurri ondoren, hitza emango dizkiegu lurralde bakoitzeko agintari gorenei, txandaka beren hitzaldi propioa egin dezaten. Eta sinaduren urrenkera berbera jarraituko dugu. Rollo idazkaria, mesedez? Molt bé. Molt bona tarda a tothom. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Eskerrik asko guztioi gurekin egotegatik agintarioi lehenik eta behin adierazi nahiko nuke, edo azaldu nahiko nuke Pere Aragonés jaunaren barkamen eskea ezin izen baita gurekin egon eta eskerrak eman nahi dizkiot giza talde osoari jardunaldi hau posible egin duen taldeari. Eta hasteko gustatuko litzaidake Pirinioetatik harago joatea.
Gaur egun esnatzen garenean jasotzen ditugun berriak eta albisteak minez beteta daude. Palestina, bakea, ekartzen zaizkigu gogora zer garrantzitsua den bakearen kultura bat eraikitzea, zer garrantzitsua den batez ere gurean gatazka larririk ez dagoenean, zer garrantzitsua den sareak, zubiak eraikitzea, herritarren eta administrazioen artean elkarrizketa susaltzeko. Zentzu horretan, zorionak, PL-ri 40 urte urren honetan hain zuzen ere erakunde honek helburu komunak ezartzea baitu helburu eta solasaren bidez eta hitzen bidez gauzatzea, elkarlanaren bidez. Baditugu erronka partekatua, baditugu irtenbide partekatuak, Poktefa horren erakusgarri izan da, hainbat programazio alditan. Bestearen onespenaren isla da PLE. Eta islatzen du ere, besteengan konfiantza izan dezakegula, bakoitza bere hizkuntzan lan egin dezakeela, eta eskualdeko hizkuntzak sustatzen direla, benetako eleaniztasun bat dugu, eta horrek indartsu egiten gaitu. Bakearen eraikuntzarako ezinbestekoa da horrelako lana egitea, hemen egiten duguna bezalakoa hitz egitea eta adostasunak bilatzea eta eraikitzea. Eta hoxe da egin nahi duguna, batzutan isilean egiten dugu, titular handirik gabe, baina azken batean pieza bat gehiago gara gizakion eta herritarren elkar ulertzerako. Eta bide honetan lan egiten jarraitu behar dugu. Katalunian izango duzue lan honetarako aliatu bat. Egunerokotasunean ikusi dugu Frantzia eta Espainian arteko aitortza horretan eta hitzarmen horretan badagoela lankidetzaren eta mugaz gaindiko lankidetzaren aldeko konpromiso bat eta hor hainbat eragile gaude gu geu, PLE gisa eta nor bere eskualdean ere izango da arduradun eta erantzule parte hartze aktiboa izateko lortzen diren hitzarmenen helburuak gauza daitezen bestela ezingo dugulako erantzunik eman gure herritarren arazoa diren gai horiei. Berriro azpimarratzen dugu mugako igarobide horiek berriz ireki behar dira eta ezin gara geratu ezer egin gabe egoera honen aurrean kontuan izan behar dugulako mugaz gaindiko herritarrentzat oztopo handia direla. Oztopo juridikoak administratiboak ugariak dira mugaz gaindiko lankidetzari dagokionez eta erabakitasunez helduko bagenie ziurrenik mugako biztanleek askoz ere bizimodu erosoagoa izango lukete. Eta mugaz gaindiko ospitaleari dagokionez horrek ere hainbat erronka jartzen dizkigu mahai gainean. Osasun arretaz beraz harago doazenak. Administrazio guztiek egin behar ditugu ahalegin handiagoak muga administratibo horiek gainditzeko eta funtzionamendu hobe bat bermatzeko. Eta amaitu aurretik PL-ren presidentetzari, Euskadiko presidentetzari, zorionak eman nahi dizkiot, oso berri onak ekarri dizkigutelako gaur. Hain zuzen ere, hidrogenoaren konpromisoa oso berri ona da gure lurraldeentzat eta baita ere Pirinioetako estrategia garatzeko funtsen lortze hori. Eskerrik asko berri hauengatik, eskerrik asko egindako lanagatik eta Euskadiri eskerrona emanez, amaitzeko soilik geratzen zaidana da Oksitaniko eskualdeari zorte ona opatzea. Eskerrik asko. Ahora, por favor. Jarraian, mesedez, Tomasa Hernández, Andrea, Aragoiko Gobernuko presidentetza kontseilaria. Buenas tardes, autoridad. Arratsaldeon. Agintariok, lehenik eta behin niretzat atsegin handia da, hemen egotea Aragoiko gobernuaren ordezkari gisa, presidentearen izenean ere barkamena helarazi nahi dizuet ezin izan delako gurekin egon. Aragoik azaldu nahi du bere konpromiso irmoa PLE-rekiko. Eta konpromiso horretan dihardugu argi dugulako zer garrantzitsua den lankidetza mugaz gaindiko lurraldeen artean eta eskualdeen artean.
gure eskualde guztien garapenerako. Mugaz gaindiko lankidetzak bildu gaitu gaur hemen, eta hori ulertzeko modu bakarra bada auzotasun partekatuaren nozio hori. Gure lurraldeetan eta mugako lurraldeetan bizi direnak gure herritarrak direlako, eta haien bizi kalitatea hobetzea dugu helburu. Askotan, mugako eta mugaz gaindiko lurraldeetan berezkoak diren oztopak eta zailtasunak gertatzen dira, are gehiago Pirinioen inguruan. Eta horretarako ezinbesteko zeregina da elkarrekin heltzea arazo horiei lankidetzan arituz. Eta lurralde zabal horretako parte garen erakunde guztiok gure onena eman beharko dugu interes komun hori areagotzeko. PLE, Pirinioetako lan elkartea, duela 40 urte sortu zenetik, kontsolidatu eginda hainbat alderditako erakunde gisa, mugaz gaindiko lankidetzako erakunde gisa, mugaz gaindiko integrazioa sustatzen duen erakunde gisa. Eta horrez gain ere murgilduta dabil buru belarri lurralde komunean dituzten arazoi irtenbidea proposatzeko, beti ere errespetatuz adostasun eta elkarlan printzipioak. Eta noski beti aintzat hartuz berdintasun eta elkartasun printzipioak. Zeinak Espainiako Konstituzioan jasota baitaude eta zeinak Europako legeditik ondorioztatzen baitira. Noski, Aragoiko gobernuak bere borondatea agertzen du argi eta garbi eta gure autonomia estatutuaren 98. artikuluan jasota dago Europako eskualdeekin lankidetzan aritzea. Mugako lurralde diren horiekin interes ekonomikoa, sozialak, ingurumenekoak eta kulturala partekatzen dituztenean. Eta hala da, hain zuzen ere, lan elkartea osatzen dugun herrialde guztien kasuan. Eta horri dagokionez, Aragoiko gobernutik jarraituko dugu mugaz gaindiko lankidetza sustatzen gure ondoko lurraldeekin, Okzitaniarekin, Akitania berriarekin, eta baita ere gainerakoekin eskualdeen arteko lankidetza sustatuz, eta berriro diot Pirinioetako lan elkartean lankidetzan arituz. Iruditzen zaigu beharrezkoa dela Pirinioetan edukitzea permeabilitate bat, ezinbestekoa delako, bai guretzat, bai Pirinioaren bestaldean bizi direnentzat. Iruditzen zaigu aldarrikapen hau ez dela soilik gurea, ez dela soilik Aragoirena, eta zentzu horretan PL osoak lan egin beharko luke helburu hori lortzeko, eta horregatik eskatzen diogu Europako batzordeari eta Espainiako eta Frantziako estatuei lan egin dezaten mugako trenbide garapen horiek guztiak egiteko, ekialdeko eta mendebaldeko fatxada horretan eta baita ere Pirinioetako mazizo horretan azpiegitura gabezia horiek gainditzeko. Eta horrela Pirinioetako elkarte bere gaitasun osoa garatu ahal izango dute, bere potentzialtasun osoa. Nazioko muga gaindituz eta botila lepoko arazoak gaindituz. Baita ere, isuriak eta isuri kutsatzaileak murriztuz. Guretzat garrantzitsua da Pirinioetako trabesia garatzea, Kanfranc Zaragoza arteko lotura hori bultzatzea, baina horretarako guztio behar dugu konpromisoa, guztio berretsi behar gara gure konpromisoan, eta horretarako zer egin behar dugu guk lurralde gisa, are lankidetza estuagoa egin, nazio artean dagoen ezegonkortasun testu inguru honetan. Pirinioetako lurraldeen arteko lankidetza, PLN honetan egiten den lankidetza, gero eta garrantzitsuagoa da horrelako momentuetan. Gatazka belikoak daudenean, Errusian eta Ukrainaren artean edo Israelen eta Palestinaren artean, Europako eskualdeen eta herrialdeen lankidetzak azpimarratu egiten ditu bakea, egonkortasuna eta giza eskubideen errespetua bezalako balioak, eta hortaz definizioz Europar Batasunari babesa ematen dio. Bestalde, PLN gure burua zoriondu nahiko genuke sinatu egin dugulako
hidrogeno jasangarria sustatzeko konpromisoa. Iruditzen zaigu garrantzi estrategiko handia duela gure lurralde guztientzat. Une honetan energia berriztagarriak ezinbestekoak dira eta PLEek aukera paregabea eta bokazioa ditu trantsizioaren bideratzaile izateko. Etorkizuna jasangarriagoa izan dadin kasu honetan hidrogeno berdea funtsezko osagai gisa ulertuz. PLren etorkizun onena opa dugu presidentetza berri honetan. Etorkizunak, erantzunkizuna eta ilusioa eskatzen ditu. Eta baita ere egonkortzea Espainia, Frantzia eta Andorraren arteko lankidetza sustatzen jarraitzeko 2021-2027 lortutako funts horren bidez, zeinaren bitartez PLek aukera izango baitu aldi berri bati ekiteko giza garapen ekonomiko eta garapen politikoan sakontzeko Espainian, Frantzian eta Andorran. Eta orain indarrean dagoen lehenengo deialdi horrekin, 85,4 milioi euro horrekin, argi geratu da erakunde publikoek eta pribatuek Aragoien ere duten borondatea mugaz gaindiko lankidetzako proiektuak aurkezteko zenbakiek bakarrik hitz egiten dute. Lehenengo deialdia, oraindik ez da ebatzi, baina 113 proiektu horietatik 56 badute Aragoiko bazkide bat. Hau da, proiektuen 40 Aragoiko erakunde bat du bazkide gisa. PLek beti izango du Aragoien aliatu leial bat. Lankidetza eta mugaz gaindiko lankidetza sustatzeko lanean beti prest egongo dena, eta alaxe zehatzen da, eta alaxe erakutsi izan dugu beti kontsentsuaren bidez, elkartasunaren bidez. Eskerrik asko. Ensuite, honneur de recevoir au pupitre, monsieur. Jarraian, gurekin dugu, Akitania Berriko presidentea Alain Rousset. Rebonjour à toutes et à tous. Arratsaldeon eta eskerrik asko guztiei. Lehenik eta behin gustatuko litzaidake zuen baimenarekin agurtzea eta eskertzea Urkullu lehendakaria, arekin lan egiteko aukera izan baitut aspaldi danik, baita ere euro eskualdearen testu inguruan, eta baita ere PLN duen ardura postuagatik. Eta une honetan erabakiak hartzen ari da, esango nuke erabaki ausartak guretzat, eta baita ere Euskadirentzat noski, une honetan zoriondu egin nahiko nuke. Bere konpromisogatik eta etorkizunarekiko erakutsi duen kezka horrengatik. Bera lehendakari den autonomia erkidegoari eskaini nahi dion etorkizunagatik eta zoriondu bere zintzotasunagatik, herritarrekiko erakutsi duen zintzotasun horregatik, eta zoriondu ere bere lana presidente gisa, PLren presidente gisa, oso ohoregarria izan dela iruditu zaidalako, eta baita ere, badakigulako adibidez Frantziako garraio ministroarekin zer nolako elkarrizketa korapilatxoak egoten diren, zerra-zerrealdi pizten diren, eta eskertu nahi diogu horietan guztietan izandako jarreragatik. Eskerrik asko, Inigo, zure haserrealdi horiengatik ere benetan baliagarriak izan direlako, bai Kagolentzat eta bai niretzat ere. Eskerrik asko. Bueno, eta orain bai, PLera etorrita. Gustatuko litzaidake gazei, hemen zaudetenei, esatea zuek zaretela egitura honen
etorkizuna, baina gu hemen gaudenok bagarela arbasoak esango nuke, ez da? Ederki ezagutzen dut sorreratik, bertatik PL duela 40 urte sortu zenetik. Eta esan dezaket PLren historia polita dela, polita eta ederra esango nuke. Eta ez dut gogoan, une hartan nor zen presidentea, baina agian gogoratuko duzu, pasatu ginen, momentu jakin batean Europako funtsen kudeaketara. Eta esango nuke PLren une estrategiko bat izan zela, hain zuzen ere Europako funtsen kudeaketa hori. Eta gaur aipatu dugu zer tamaina duten Poktefa funts horiek. Eta zer nolako erronka den guretzat mugaz gaindiko proiektuen eraikuntza. Lan handia da, ogibide bat, ofizio bat, baina batez ere erantzunkizun bat, zuretzat, zure idazkari nagusiarentzat. Eta iruditzen zait hemen baudela ekimen batzuk harago joateko aukera ematen dutenak. Gogoratuko duzu, PLN urte gehiago daramatzazuenok. Gogoratzen zarete, gobernuen arteko topaketa hura antolatzen genuenean, presidenten arteko bilera hura antolatzen genuenean, gogoan izango duzu ez, gobernu buruekin elkartzen ginen, Espainia eta Frantziako gobernu buruekin. Eta, kagol, nik benetan komentatzen dizut, edo iradokitzen dizut, berriro hori abian jartzea. Oso interesgarria da, kulturalki ere ikusten nola funtzionatzen duen gobernuko estatu buru batek eta Frantziako estatu buru batek hori ikustea, ez da? Bakoitzak baditu bere moduak, ez? Frantziarra baditu dena paper guztiak guztiz idatzita, oso ongi neurtuta denborak, Espainiakoak aldiz aurrena papera eramaten du, baina gero entzun egiten du, ez? Kago loituta gaude Frantzian lan egiten, eta Kagol Delgari beti nire babesa eskainiko diot aurrera egiten jarraitu ahal izan dezagun. Toulousek baduelako sekulako interesa duen loturagatik, trenbide loturagatik, eta guztiok horren alde borroka egiten dugulako Bordel hegoaldetik Espainiara, Euskadira iritsiko den horren alde. Eta horrela, Toulousek itsasorako bi sarbide izango lituzke, ez da, Mediterraneora eta Atlantikora. Horregatik baldin bada ere, horregatik bultzatzen dugu. Baina txantxakalde batera utzi da, horrek sinesgarritasun bat ematen dio, ez da, eta badakigu bideragarria dela. Beraz, presidente izango zaren hori, gogora ekarri nahiko nuke ere Paul Canfranc eta gogorarazi nahiko nuke ere Akitania berriak finantzatutako kilometro horiek guztia, baina oraindik asko daukagu egiteko. Bada linea historiko bat, Aragoiko ordezkariak ere aipatu du, zer garrantzitsua den Canfranceko geltoki hori gomendatzen dizuet gainera, ikustera joan zaitezen. Hor badugu oraindik borroka bat, irabazi behar duguna, eta amaitzeko ingurumena zere hitz egin nahiko nuke. Gaur luze eta zabal, aipatu dugu ingurumena, eta gure kasuan Pirineotan erronka jada ez dira eski estazio baizik eta ura. Ura da gure erronka, eta ura hidroelektrizitaterako, ura nekazaritzarako, ura gure ibaietarako. Hori da gure erronka une honetan. Eta horrexegatik, funtseskoa da, eta orain PLko taldeari eta sartuko den taldeari hitz egin nahi diot. Beharrezkoa da Frantziako agentzia hidrografikoekin eta Espainikoekin hitz egitea, eta honen inguruan gogoeta bat egitea. Gogoeta bat egitea uraren kudeaketari buruz. Elur gutxiago izan da, ura nola mantendu, jakina ahal izateko sare hidrografikorako, nekazaritzarako, eta gure mendietan hazen diren abereentzako. Mendiak ur erreserba bikaina dira, baldin eta elurra desagertzen ez bada. Elurra desagertzen bada, ura bailaretan behera desagertzen baita.
Eta hor, iruditzen zait, lan aldia egin beharko dugula, aztertu, agian, ez egunen babesaren bidez, nola lor dezakegun ura ere babestea. Horregatik, hemen eskatzen dut, Mathieu Berger jaunari eta nire taldeko kideei ere eskatzen diet, gogoeta egin dezagun, politika koherente bat lor dezagun uraren inguruan. Eta azkeneko puntua. Azkeneko puntua hizkuntzena. Hori da jada Kataluniatik aipatu duten zerbait, eta berak harrotasun handiz adierazi du eta konpromiso handiz, zer garrantzitsua. Zer garrantzitsua guk kagolekin Oksitanieraren alde ere lan egingo dugu, eta Inigorekin batera euskararen alde ere uste dut agertu dugula gure jarrera hizkuntzen alde gaude, eta PLek beti izan du jarrera berbera, berretsi egiten du bere jarrera. Gustatuko litzaidake hala ere bigarren mezu bat helaraztea gaur, beste mezu bat. Eta bada, hauxe, besteen hizkuntza ulertzeko gai izan behar gara. Frantsesek hitz egin dezatel ere gaztelania, edo euskara, edo katalanera, eta alderantziz, ezta? Goazen elkarren hizkuntza ezagutzera. Horretarako gai ez bagara, bihar bakoitzak bere hizkuntza hitz egin beharrean ingelesa hitz egingo duelako. Ingeles globisa erabiliko dugu. Galdu egin dugu beste hizkuntza horiek ulertzeko gaitasuna, mugaz gaindiko hizkuntzak ulertzeko gaitasuna galdu dugu. Eusko Jaurlaritzarekin eta lehendakariarekin eta bera batez ere Liceo Frantsesa berriz irekitzea lortu dugu. Instituto bat sortzen ari gara, transnazionala izango dena, eta bertan Matien nun dago ura? Endaian dago hori, bai. Bueno, horretan ere ari gara. Eta bi hizkuntzak erabiltzen dira, frantsesa eta gaztelania. Eta gure lurraldeetan garrantzitsuena dira besteak. Hori azpimarratu nahiko nuke. Hormak eraiki beharrean suntsitu egin behar ditugu, eraitsi egin behar ditugu. Ikas dezagun, beraz, behingoz besteen hizkuntza ere lor dezagun gure eskualdeetan bestearen hizkuntza ere hitz egitea. Gaztelaniaz hitz egingo duten akitaniarrak nahiko nituzke, edo oksitaniarrak, baino gustatuko litzaidake Inigorekin egin dugun bezala ere espainolek, euskaldunek ere frantsesa hitz egitea. Iruditzen zaidalako hori bakerako baldintzetako badela. Eskerrik asko. Et après les mots du président, s'il vous plaît, la ministre. Eta hitzaldi honen ondoren, presidente jaunaren hitzaldiaren ondoren, orain dugu Andorrako gobernuko kanpo harremanetarako ministro Andrea. Aussi excellent que le président Rousset. Tira, zaila da, Rousset presidentearen ondoren bere mailan hitz egitea, baina tira baditut bi gauza aipatzeko eta gobernu buruei gonbidapena egiten baldin bazaie, Andorrako gobernuak poz handiz parte hartuko du Pirineotako lan taldearen ekitaldi batean. Eta nik bat egiten dut nire herriaren ordezkari gisa, izan ere gure herriak katalana du hizkuntza ofizial gisa, eta ikuspegi eleanitza dugu guk, eta beraz, nik bat egiten dut, ezin dut bestela egin, bat egiten dut esan denarekin, eta gure eskualdeetako alienaiztasunaren alde egiten dut nik ere, eta bat egiten dut nik ere oraintxe esan denarekin, komenigarri izango litzateke besteen hizkuntza ikastea. Zoragarria da hemen, Andorrako kanpo aferetarako ministro gisa hitz egitea eta mugaz gaindiko lankidetzarako arduradun gisa hitz egitea hemen, Pirineotako lantaldeko arduradun gisa. Zorionak Urkullu lehendakariaren presidentetzari.
antolakuntza bikain honengatik eta leku paregabe honetan hartu gaituztelako Urdaibaiko biosferaren erreserbaren erdi-erdian hemen Busturian. Asko dugu partekatzeko, izan ere Andorra hautagaitza bat prestatzen ari da. Hartara, lehen biosfera erreserba gisa osorik aitortuta egongo den herrialde izateko UNESCOren aitortzaren zain gaude. Parrokiak lortu du dagoeneko, baina gu hemen gaude gure balio sozioekonomikoak bultzatzeko eta gure kultur balioak ere sustatzeko, beti erdigunean jarrita garapen iraunkorreko helburuak noski. 2021 batean gobernuak energia estrategia nazionala onartu zuen, klimaldaketaren kontrako borrokarako estrategia. Eta helburua da karbono neutraltasuna lortzea 2050erako. Eta guk lanean dihardugu hain zuzen ere inpaktuak aztertzen eta zaurgarritasunak aztertzen dihardugu, adibidez turismoan, osasungintzan, energia alorrean eta kulturan ere bai. Guk ikerketa horiek egiten dihardugu eta hurrengo hilabeteotan ere egingo ditugu ikerkuntzak. Hain zuzen ere ezagutzeko gure herriak duen zama turistikoaren gaitasuna. Eta zer nolako neurriak hartu behar ditugun turismo sektorearen kalitatea bermatzeko. Ikerketa horiek oso garrantzitsuak izango dira estrategia iraunkortasun bat izateko, ongizatea zaintzeko gure herritarrentzat eta gure ingurumenarentzat ere bai. Ahalegin horiek hasi dira emaitzak kartzen maila nazionalean, baita nazioartean ere. Andorrak larreak ditu mendian eta haiengatik FAO erakundearen aitortza jaso dugu. Horrela, gure abeltzaintza ekoizpenaren berezitasuna aitortu dute eta gure jardueraren onurak aitortu dizkigute. Andorra oso kide aktiboa da mendien aliantzan. Egoitza FAOn dago eta Nazio Batuetako mendien lagunen batzordean ere bai. Izan ere gure helburua nazioarte komunitatea sensibilizatzea da. Kontuan hartu daitezen zer nolako erronkak dauden mendi ingurunean. Eta mundu mailako klima aldaketaren COP21 Dubaiko gailurrean ere, Andorrak eskatu du elkarrizketa bat martxan jarri dadila mendien zaurgarritasuna lantzeko. Eta seguru gaude beste estatu askok ere bat egingo dutela ekimen horrekin, eta gai horrek bere lekua izango duela, leku garrantzitsu bat izango duela, klima aldaketaren kontrako borrokan nazioarteko agenda horretan. Eta iruditzen zaigu Pirineotako lantaldea hor garrantzitsua izango dela, geroz eta garrantzitsuagoa. Hain zuzen ere, transizio berdea bultzatzeko. Transizio hori denontzako beharrezkoa delako. Izan ere, pozik egoteko moduan gaude. Life Pyrenees for Climate izeneko proiektuak bultzatzen du gure lantaldearen lana eta Europar Batasunak 20 milioi euroko aurrekontua onartu dio. Hau da, gure behatokiaren proiektu garrantzitsuenetakoa. Eta hori esker, klima aldaketarako Pirineotako estrategia bultzatu behar dugu eta transizioa bultzatu behar dugu. Ez bakarrik transizio ekologikoa, baizik eta ekonomikoa eta soziala ere bai. Hori beharrezkoa baita Pirineoetako lurralde zabalerako. 2024 oso urte garrantzitsua izango da gure lurralderako eta Andorrarako bereziki. Laster jakingo dugu zein POCTEFA proiektu programatu diren lehen deialdian 2021-2027 denboraldirako, 113 aurkeztu ziren, eta 19 bazkide andorratarrak dituzte. Andorrako Unibertsitatea, Andorrako Osasungintza Zerbitzua, Andorra Business, tokiko administrazioak, eta beste hainbat erakundek badute esperientzia horrelako proiektu europarretan. Eta 2024an bestalde garrantzitsua izango da urte hori mugaz gaindiko lankidetzarako ere bai. Izan ere, POCTEFA proiektuetarako deialdiak egongo dira. Deialdi espezifikoak alor funtzional bakoitzerako. Eta Andorra mendiko alor funtzionaleko parte da. Gure kanpo arazoetarako ministeriotzatik gure balizko bazkide andorratarrak sensibilizatu ditugu. Izan ere, badakigu zer nolako konplexutasuna dagoen alor honetan eta zer nolako ekimenak behar diren, eta zorionez,
bidaiderik onenak ditugu. Kataluniako Generalitata eta Okzitaniako eskualdea. Elkarrekin lan egiten dugu, estrategia integratu eta lurraldeko on bat edukitzeko. Eskualde mailan gainera, Andorrak mugazgaindiko elkarrizketa du Okzitaniarekin, hango prefekturarekin eta hango gobernu burutzarekin eta Kataluniako aldetik egituratzen ari gara mugazgaindiko gure lankidetza. Urtero bilera bat egiten dugu Generalitateko buruarekin eta gure gobernuko buruarekin, hainbat gai tematiko lantzen ditugu eta gure konpromisoan jarraipena egiten dugu eta gure gobernuek badituzte proiektu partekatuak, hornidura elektrikoa eta beste hainbat kontu hobetzeko. Eta nazioz gaindiko hautagaitza bat ere lantzen dugu Andorra, Frantzia eta Espainiaren artean. Hartara munduko UNESCO ondarearen zerrendan sartzeko. Adibidez, Andorrako hainbat eraikin, edo gure katedraletako bat, eta estatu mailan, amista eta kooperazio ituna sinatu da Espainia eta Frantziaren artean, eta Pirineotako lan elkarteak parte izango du mugaz gaindiko gure estrategian eta mugaz gaindiko gure lankidetza batzordean. Gainera, Andorra lanean diardu hartara mugaz gaindiko lankidetza estrategia bat lantzeko Espainiarekin batera, eta laster Frantziarekin ere gauza bera egingo dugu. Presidente jaun Andreak, 2024 urte garrantzitsua izango da Andorrarako, izan ere, hor bukatuko dugu negoziazio proiektua, Europar Batasuneko asoziazio proiekturako, gure Espainiako presidentetzarekin izan dugu negoziazioa da, eta laster bukatuko dugu. Horrekin, gure herrialdeak barne merkatuan parte hartu izango du erabat, eta kontuan hartuko dira hainbat zehaztasun, gure lurraldearen tamaina txikia kontuan hartuta, baina seguru gaude akordio hori inflexio puntu bat izango dela gure garapenean, eta Andorraren etorkizun diversifikatu eta iraunkorrean. Gure ikuspegia irekia da, integratzailea da, eta erabat bat dago gure ingurunearekin. Amaitzeko, gainera, nik eskerrak eman nahi nizkioke egindako lanagatik, Euskal lehendakaritzari, azken 2 urtetan egindako guztiagatik, eta izan duen borondate onagatik. Azken bilera plenario honetan, kontseilu honetan, nabarmendu nahi izan dutelako hidrogeno berriztagarriaren garrantzia eta klimaldaketaren estrategiaren nabarmendu izan dutelako. Eta zorionak urrengo presidente Andreari, Okzitaniako presidente Andreari, onena opa diogu eta hementxe gaituzue elkarrekin lanean jarraitzeko Pirineotako lantaldearen esparruan. Hain zuzen ere, gainera, Europa eta mundua gatazka larriei aurka egin beharrean dago, eta beraz, mugaz gaindiko lankidetza inoiz baino garrantzitsuagoa da. Beraz, hortxe gaude, Pirineotako lan taldeko kideekin batera lan egiteko prest, aliantzak ere ekitzeko prest, eta estrategia ambiziotsu bat sortzeko prest, mugikortasuna eta lurraldearen konektibotasuna hobetzeko. Espainia eta Frantziako gobernuekin batera lan eginez, eta Europar Batasunarekin ere bai. Eta azken batean, Pirineo osoko biztanlegoari laguntzeko. Eskerrik asko. Gracias, ministra. Con el gusto de escuchar. Eskerrik asko, ministro handea. Eta orain, Nafarroako lehendakariorde Ana Ollo Andrea izango du gurekin. Arratsaldeon, buenas tardes, bonsoir, buena tarde. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiet osoko bilkura honetan parte hartu duten guztiei, mugek bereizten baino gehiago batzen duten gune komun hau sortzen parte hartzeagatik eta implikatzeagatik. Eta ez dira asmoak eta hitzak soilik, baizik eta gure auzokindengana, enpresengana eta era askotako erakundengana iristen diren gertaerak eta emaitzak ere. Eta alde horretatik, nik ordezkatzen dudan Nafarroko gobernuaren izenean, Urkullu lehendakaria eta lehendakariaren taldeak 2 urte hauetan egindako lana aitortu nahi dut. Esker mile, lan erreza egin diguzue. Eta aldi berean lehendakaritza eskualdatzearekin Karole Delgari, Okzitaniako presidenteari,
sorterik onena opa diot orain hasi berri dugun aro honetan. Desearles, de luego, la mejor de las suertes. Suerterik onena, Okzitaniako presidente Andreari, lehen esaten nuen bezala, eta eskerrik asko Euskadik egin duen lanagatik, Inigo Urkullu lehendakariari eskerrak. Egia esan oso erraz jarri digute Pirinotako lantaldean egotea. Nafarroa, dakizuen bezala, hartuko du lekukoa, hemendik 2 urtera, baina iruditzen zait guk izugarrizko implikazioak utzi dugula, Europarekin eta organo honetan ere implikazioak utzi dugu, eta ez dago inolako zalantzarik gure konpromisoa 2015 urtetik ona asko bultzatu dugu. Mugaz gaindiko lankidetza lantzen dugu, eta ez dira aitorpen eta promesa hutsak. Gaur bertan ikusi dugu presidenteen, lehendakarien eta presidenten adierazpena zein izan den, lurralde guztiontzako garrantzitsuak diren kontuak aipatu dituzte. Ezin dut ahaztu gure lurraldeen aspaldiko aldarrikapen bat, 2021 geroztik, hainbat mendiko pasabide itxita egon dira, eta orain duela gutxi ireki dituzte. Gure herritarrentzat etzen ulergarria mendiko pasabide horiek itxita egotea. Eta Pirineotako lantaldearen espazio honetan askotan egin dugu eskaera hori, aldarrikapen hori, iruditzen zait, orain pozik egateko moduan gaudela azkenean pasabide horiek ireki dituztelako. Eta gainera, beste gauza garrantzitsua bukatzen ari gara, Interreg Poktefaren lehen deialdia, 85,4 milioi, erakundeak, enpresak, tokiko erakundeak, erakunde sozialak, laster jakingo dute finantzaketa lortu duten ala ez, beren proiektuetarako. Finantzaketa lortzeko lankidetza behar da eskualdeen artean, horixe da kontua. Europa elkarrekin eraiki behar dugu. Mugaz gaindiko espazio bateratu honetan elkarrekin lan egin behar dugu. Europan, datorren urtean, hauteskundeak izango dira, eta guk Nafarroan uste dugu asko dagoela jokoan, subjektu politiko gisa, nazioarteko egoera oso konplexua baita Ukrainiako gerrarekin, eta orain ikusten ari garen Gazako izugarrikeria horrekin. Europak sinesten du gure itsasargia pertsona guztien giza eskubideen babesa dela, eta guk sinesten dugu horretan, baina eskualdeen papera ere aldarrikatu behar dugu. Eskualdeak, adibidez, gure lantalde honetan, bezalako beste espazio batzuetan lan egiten dugu, eta gure ahotsa behar dugu Europan. Europa hori eraikitzen ari baikara denok. Bestalde, saio honetan aipatu ditugun kontuetara itzuliz, urrats garrantzitsuak eman ditugu bi ardatzetan. Bi ardatz horietan etorkizuna dago jokoan Europa eta munduaz ari naiz. Klima aldaketaz, hor daukagu, badauden negazionistak, baina froga, evidentzia zientifikoek esaten digute, hau errealitate bat dela. Eta Life for Klima izeneko proiektuak lagunduko digu hor lanean, eta datozen urteotan estrategia garrantzitsu bat garatuko dugu egokitzapena hobetzeko fenomeno horren aurrean, eta zentzu horretan guk oso guk baliozkotzat garrantzitsutat hartzen dugu hidrogeno berdearen aldeko adierazpena, gure itxaropenetako bat da, etorkizunean Europa iraunkorragoa izan dadin. Ez dago ingurumena bera bakarrik jokoan, baizik eta garapen sozial eta ekonomikoa erabai gure komunitateetarako izan ere, transizio energetikoa konplexua izango da, baina ezinbestekoa. Ez dut luzatu nahi, ez ditut aurreko gaietan azaldu diren gaiak, aurreko itzalietan azaldu diren gaiak errepikatu nahi, baina amaitzeko berretsi nahi dut Nafarroako gobernuaren aldetik bi ideia oso garbi ditugula eta adierazpenarekin bat gatozela. Nafarroak konpromiso garbia du gizarte zibilaren balioekin eta mugaz gaindiko espazioko balioekin, balio sozialak, kulturalak eta linguistikoak dira. Europa da munduko babesleku bat, elkar bizitzarako eta giza eskubideetarako. Eta beraz, elkarrekin egin behar dugu aurrera, etorkizunean ere. Izan ere, gaur egun, batzuen ustetan aniztasuna ahulezia bat da, eta beste batzuek uste dugu indargune bat dela. Bigarrenik, muaz gaindiko lankidetza indartu behar dugu. Lurralde kohesio politika
sendoa bat izateko, mugaz gaindiko biztanlegoaren bizibaldintzak hobetzeko eta transizio energetikoa, digitala eta soziala behar bezala bultzatu ahal izateko. Auzolana aipatu duten lehen, auzolana da lanerako modu bat, modu sozial bat, partekatzen dugu euskaldunek eta nafarrek. Eta Nafarroatik eskatzen dugu auzolan demokratiko, instituzional eta sozial batean sakondu dezagula. Gure hiritargoa sendotzeko. Eta Pirineoetako lantaldea horretarako eszenatoki oso egokia da. Gure lan elkarteak azken 40 urteotan frogatu du muga fisikoak gainditzen dituen espazio bat dela. Mugak ez dira benetako eragozpena. Gure buruan baino ez daude eragozpen horiek eta gainditu ditzakegu, hori frogatuta utzi dugu. Beraz, jarraitu behar dugu lankidetzarako espazio garrantzitsu honi bultzada ematen, gure gizarte anitz honetan, gure gizarte eleanitz honetan eta kultura anitz honetan, baina azken batean elkartuta bai gaude, Andorrako lurraldearekin eta beste lurraldearekin ere. Horrek lagunduko digu eragozpenak gainditzen. Eskerrik asko, Pirinetako lan elkarteari, azken 40 urtetako lanagatik eta bizi luzea izan dezala Pirinetako lan elkarteak. Eskerrik asko. Dakizuenez, gaur da presidentzia aldaketa. Gaur elkarte autonomotik, Euskadiko elkarte autonomotik, Okzitaniara egingo da pasabide hori, esku aldaketa hori. Lehendakariak orain egingo du bere hitzaldi nagusiena eta delga presidentak aktuaren azkeneko zatian egingo du berea. Beraz orain lehendakariak itxi egingo du ekitaldi osoa, baina orain bertan bere adierazpenak izango dira. Arratsalde on guztioi. Zuen guztion presentzia eta parte hartzea bihotzez eskertzen du. Duela 2 urte, Alpen pandemiaren amaiera sumatzen ari ginela, Kataluniaren eskutik Pirineoetako lan elkartearen presidentzia jaso nuen. Momentu hartan, lan elkarte honek erronka ugari zituen aurretik, eta horiei Pirineoetako estrategiaren bidez erantzuna ematen saiatzen ari zen. Presidentziaren erantzunkizuna hartu bezain laster, Ukrainako inbazioa etorri zen 2022 urtearen hasieran. Hori gutxi balitz, aurten konflikto zakar batek indar berezi hartu du. Hamas eta Israelgo gobernuaren arteko gerra hain zuzen ere. Europaren atarian krisi humanitario bat berriz ere zabaldu zaigu. Gatazka onartezin horietan hildako pertsona guztien memoria dakarkigu gaurkoan. Gatazka hauen guztien amaiera, nazioarteko zuzenbidea betetzea eta elkarrizketa eta justizia egiazki ematea aldarrikatzen dugu. Hori izango da konponbide iraunkorra lortzeko bide bakarra. A lo largo de estos 2 años, la comunidad de trabajo de Azken 2 urte horretan, Pirineotako lan elkarteak bere jarduera eta bere konpromisoa mantendu du, lankidetzarako eskerrak ematen ditut, gobernu guztiengandik jaso dudan sostengoarengatik, herri erakunde desberdinengatik ere jaso dudan laguntzagatik, Pirineoetako garapena bultzatzen duten erakundengatik, eta nabarmendu nahi dut gizarte eragile eta eragile ekonomikoen parte hartzea, haien lankidetzazko proiektuei esker, laguntzen dute Pirineoen espazioa sendotzen, aurrera bidea, ongizatea bultzatzeko espazio horretan, eta hemendik aitortu nahi dut Pirineoetako lan elkartearen ekiporen lana, Jean-Louis Balsen lana, eta batzorde exekutiboko kideak egindako lan guztia. Eskerrik asko zuen lan guztiagatik. Entre las iniciativas Nabarmendu nahiko nituzken hainbat ekimen daude, pasabideak ireki ditugu, mugaz gaindiko pasabideak, baina oraindik ere, gogoratu behar dugu bat edo beste itxita dagoela, eta Europar Batasuneko oinarrizko legebidearen aurka doa hori, eta Schengeneko itunaren aurka. Egoera horrek kalte egiten dio mugaz gaindiko biztanlegoari eta lurralde kohesioa kaltetu egiten du. Eta osoko kontseilu plenario honetan ospatu dugu
Pirineoetako lan elkartearen sorreraren 40. urteurrena eta Europako merkatu bakarraren 30. urteurrena. Pertsonen zirkulazio libre oraindik ere ez da errealitate bat. Bereziki Pirineoetan eta ondasunak eta kapitalak eta neurri batean zerbitzuak ere oso zirkulazio garatua dute gaur egun. Guk ideia bat partekatzen dugu. Ez dago merkatu bakarra, kohesiorik ez badago. Eta nik, zentzu horretan, Espainiako Erreinuaren eta Frantziako Errepublikaren artean 2023ko urtarrilaren 19an Bartzelona sinatu zen itun hori implementatuko dela espero dut. Itun horrek aipatzen du mugaz gaindiko lankidetza, espresuki, eta honek bere zentzurik osoena izan behar du. Pirineoetako lan elkartearen bitartez egin behar da hori, mugaz gaindiko lankidetza estrategiaren bidez. Eta nik horixe aldarrikatu nuen, hala eskatu nion Espainiako gobernuko buruari eta Frantziako Errepublikako gobernu buruari. Eta gainera, guk lehentasuna ematen diogu energia eta garraioaren buruzko tituluari. Eta nik berriz ere eskaintzen diet Frantziako eta Espainiako gobernuei gure laguntza eskaintzen diet. Trenbide eta energiarako interkonexioak hobetu behar baititugu. Duela 2 urte, nik Pirineoetako lan elkartearen presidentetza hau hartu nuenean nire gain 3 lehentasuna aipatu nituen Pirineotako estrategia, hor bere erdigunean zegoen eta bigarrenik gure pandemiarako gure egituren egokitzapena eta ekimen berriak bultzatzea Europaren etorkizunaren gogoeta betean. Lehena, garatu zen orain garatzen ari garen proiektuen bitartez, klima aldaketaren kontrako borrokan, energian, osasungintzan, kulturan eta gazterian besteak beste. Prozesu bat hasi dugu gure erakundearen barne funtzionamentua baloratzeko eta beharko balitz berritzeko. Interreg Octefa programa berria ere martxan jarri dugu. 3. aldiz, kudeak eta agintaritzaren erantzunkizuna hartu eta lehen deialdia egin dugu. Lan hori erabakigarria izango da Pirineotako lan elkartearen lurraldeko kohesioa sustatzeko. Eta 3. ere, Europaren etorkizunari dagokionez, Pirineotako klima aldaketaren estrategia abian jarri eta garatu dugu, baita hidrogenoaren ekimena ere. Seguru nago gai horiek guztiek, Europar Batasunaren etorkizuneko aurrekontu eta kohesio politikarekin batera gure agendan jarraituko dutela. Bide honetan gaur urrats berri bat ematen dugu. Gaurtik aurrera, Karol Delga, Occitaniako presidente Andreak hartuko du gure lan elkartearen goi ardura. Ondo dakizun bezala, beti izango duzu gure babesa eta laguntza osoa. Zorte on, ibilbide berrian eta eskerrik asko denoi. Eskerrik asko lehendakari. Andre eta jaunak amaieran gaude. ZTP-aren sorkuntzaren 40. urte horrenan amaieran, Euskadiri dagokio elkartearen 2 urteko presidentziari agur esatea, eta beste lurraldeak bezala, kide aktibo eta eraginkorra izaten jarraitzea. Eskatuko dut, je vais demander, Madame Delga, si vous pouvez vous mettre à gauche de cette statue, lehendakaria hemen, mesedez. Pirineotako lantaldearen presidentzia plaka honen bitartez esku aldatuko dugu, eta iritsi da unea, Occitaniak hartuko du presidentetza berria, eskultura hau hartuko du, esku aldatze hori irudikatzeko, ez da zer gertatzen hementxe dugu, dena kontrolpean, eta horretarako lehendakari jauna eta Delga presidente Andreak elkarrekin egingo dute hementxe agerraldia. Zorionak Delga Andrea, badugu Pirineotako lan elkarterako presidente berri bat 2023-2025 urteetarako.
une fois posée sans accident. Hori da, utzi dezagun hortxe. Eta, presidente Andrea, orain zure txanda izango da. Aurrera, zure hitzaldiarekin, eskerrik asko. Monsieur le Lehendakari, cher... Lehendakari jauna. Inigo, maitea. Andorrako Printzerriko kanpo aferetarako arduraduna, Akitania lurraldeko Alan jauna, Aragoiko gobernuko ordezkari jauna, Nafarrako lehendakari ordea, presidente ordea, eta Kataluniako kanpo ekintzarako sailburua. Arratsalde on denoi, beti da garrantzitsua presidentetza bat jasotzea, eta bereziki horrelako sare bateko presidentetza baldin bada. Sare hau, mugaz gaindiko sare bat da, eta gainera sare honi esker topaguneak iraunarazten ditugu, eta gainera nik asko maite dudan lurralde bati bultzada ematen diogu, Pirineoi buruzari gara, ni Pirineoarra naiz, beste zer baino lehen, eta guretzat momentu hau oso garrantzitsua da. Eta erakutsi nahi dugu, Pirineoak ez direla oztopo bat, baizik eta berrikuntzarako lurralde bat direla. Eta lurralde horri esker, hau da, Pirineo hori esker mailarik gorenean jarri gaitezkela, izan ere, Pirineoak beti izan dira babesleku, eta beti izan dira anaitasunerako lekua. Beti izan dira bakean sinisten jarraitzeko lekua, errepublikan eta noski demokrazian sinisten jarraitzeko leku eta topagune garrantzitsua. Guk badugu historia partekatu bat, Pirineoarrak gara, ez bakarrik Pirineoetako itunagatik, itun hori sinatu zen 1649an hemen Faisan uartean, hemen txeu bidasoan, hortxe agerikoa zen bi herrialden arteko muga, baizik eta Pirineoak ez hori bakarrik, Pirineoak ematen digute energia hidroelektrikoa, eta urak oso eginkizun garrantzitsua betetzen du eta beteko du datortzen urteotan eta mendeetan. Eta ez hori bakarrik, kontuan hartu behar dugu energia hori gizon emakumeengatik ere badatorrela. Hau da, Pirineotan bizi diren gizon eta emakumeengandik. Pertsona horiek badakite zer den bizitza zaila, badakite zer den lurra ereitea, zer den abeltzantza, eta oso pertsona erresilienteak dira, badakite zer den zailtasunari aurre egitea. Pirineotarrek destinua edo beren patua bat egina dute, aspalditik ona, eta gogoan izan dezagun, Pirineoak direla gure ikusmuga. Iraganean, zaila izan zen Pirineoak zeharkatzea, emakume eta gizon askok ihes egin behar zuten diktaduran zehar eta diktaduranen ondoren ere bai, eta badakigu migrazioa gertatu zirela. Frantzian, eztabaida izugarri bat dago migratzaile egiten zaien harrerari buruz, eta guk Pirineotarrak garenez, beti esaten dugu anaitasuna erakutsi behar dugula, errespetua erakutsi behar dugula, printzipio eta balio errepublikarren alde. Eta ezin dugu ahaztu, pertsona askok erabaki zutela mendiran bueltatzea, ezkutatzeko, makiz bizitza bat izateko, armak hartu eta fasismoari aurre egin eta zapaltzaile naziei aurre egiteko. Eta Pirineotan ezkutatu ziren eta Frantzia liberatu zuten. 9. erregimenari esker batez ere. Hor refuxiatu ziren Espainiar ugari, 2. dibizio blindatuan zeuden haiek. Eta horiek izan ziren lehenak, Parisen sartu zirenak, 44. urteko abuztuaren 29. Eta ni asko hunkitzen naiz. Izan ere gaur goizean hemen txegeunden Inigorekin batera Gernikan egon gara, eta Bizkaiko Batzar Nagusietako presidente Andrearekin egon gara, Gernikako alkate jaunarekin ere bai, eta hor omenaldi bat egin dugu, loreak jarri dizkiegu han naziek eragindako sarraskien biktimei, eta promesa bat egin dugu, beti borrokatuko dugula, esan dugu, muturreko
integrismoen aurka. Horixe agindu dugu eta bakearen aurka etengabe nekaezin lan egingo dugula. Egia da momentu larria bizitzen ari garela gure planetan eta gatazka armatu larriak gertatzen ari direla. Gero eta gehiago eta gero eta maitzago. Horregatik biktima diren herritar guztiak ekarri nahiko genituzke gogora. Ukrainakoak, direla Palestinako biktimak, direla beste edozein lekutako biktimak. Eta presidentetza honekin jarraitu nahi dugu aurretik hasitako lan horrekin eta eskuartean ditugun erronkei erantzun nahi diegu. Esan da, dagoeneko PL-rekin eta klima aldaketaren behatokiarekin hasia garela lanean eta horrekin jarraituko dugu, abanguardian egoten jarraituko dugu eta klima aldaketari amaiera emateko eta aurre egiteko eta resilientzia bat lortzeko beharrezko diren neurriak bultzatuko ditugu eta hartuko ditugu. Klimarena lehentasun bat da eta horrekin lotuta burura datozkit biodibertsitatea, eta hemen Urdaibain egindako lan bikaina inspirazio iturri izan beharko genukeena bestelako erreserbetan ere. Hemen biosferaren erreserba honetan, Pirinioetan ere ditugun parke guztiak gogoan izan da, horietan guztietan ere biodibertsitatearen zaintzan lan egin behar dugu. Haren kontserbazioan, etorkizuna gogoan izan da lan egin behar dugu. Noski gazteekin ere lan egin beharko dugu. Guk prestatuko dugun ibilbide horrian arreta berezia eskainiko diegu gaztei. Beste lehentasunetako bat izango da osasuna. Osasuna eta noski nola ez, ospitalaren inguruan dauden muga administratiboei helduko diegu. Basamortutzen medikoari ere aurre egin beharko diogu eta agian inspiraziotzat arditzakegu gure eskualdetako esperientziak. Nahi dugulako gure mendia bizirik egotea. Eta horretarako bermatu behar dugu noski hezkuntzarako eta prestakuntzarako sarbidea, baina baita ere osasunerako sarbidea. Eta lehentasunak lehentasun, arreta jarri nahiko genuke ere balioetan. Pirinioek berezko dituzten balio horietan, hizkuntzen eta kulturen alde lan egin nahi dugu gure eskualdeko hizkuntza eta kulturen alde. Eta baita ere Pirinioetako identitate honen alde. Horixe baita gure kulturaren, gure komunitatearen, gure hizkuntzaren oinarria. Eta komunitatea indartu nahi badugu, kontuan izan behar dugu gure komunitatea besoa zabalik dituela, gero eta zabalagoa dela, eta horretarako funtsean komunikazioa hobetu behar dugu. Baita ere, erakundeen parte hartzen maila handiagoa bultzatu beharko dugu, orain badugu nolabaiteko heldutasun maila eta kontseilu ekonomiko eta sozialekin parte hart dezakegu norbere eskualdetan, norbere estatuetan. Eta horrez gain, badago ere bestelako elkarteen eta erakundeen auzia. Eta hidrogeno berdea. Hidrogeno berdea sustatzen jarraitu behar dugu. Aurretik presidentetzan egon direnek eta zehazki Euskadiko eskualdeak benetan bultzatu dute hidrogeno berdearen aldeko sustapena. Eta jarraitu behar dugu lanean. Produkziorako, kontsumorako, mugikortasun berdeak sustatzeko dela autobusak bultzatuz, trenak bultzatuz, hidrogenoarekin ibiliko direnak lehenengoa Pirinioetan izango da, hain zuzen ere, nire sorterria den eremuan izango dugu hidrogenoz dabilen lehenengo trena, eta nola ez, hegazkin berdeak ere gogoan izan behar ditugu. Berrikuntza hor dagoelako, eta berrikuntzak ahalbidetzen digulako ekonomia, ekologia eta mugikortasuna uztartzen.
Eta azkenik mugikortasuna. Mugikortasuna funtsezkoa da eta bultzatu behar dugu elkartzea, bultzatu behar dugu trukeak egotea eta Ruse jaunak aipatu du dagoeneko. Berak egin du oso inbertsio voluntarista bat, Akitania presidentetzan zegoela, Pocan Frank linea horrekin, eta badago ere DGLV-ren kontua. Hain zuzen ere, Europa mailan gai izan beharko ginatekelako Europako hegoaldea hobeto konektatzea. Orainik asko dago egiteko. Adibidez, Toulouse, Bordeaux, Bordele-Dax linea horretan, lotura horretan, oraindik badago zer indartu mendebaldeko linea horretan, baina Montpellier eta Perpignan artean ere badago zer indartu. Badago ere abiadura handiko lineekin zer indartu, baita ere Iberiar Penintsularekiko konexio hori. Eta hor tartean dago Pirinioetako gure lurraldea. Linea horien bitartez penintxularekin konexio bat lortuko genuke, baina baita ere mendebaldea ekialdea ardatzarekin eta Marsella Niza konexioarekin, horrela Italiarekin lotuz ekialdera joz. Beraz, bultzatzaile izan behar gara, eraginkorri izan behar gara, eta arro egon behar gara, Pirinioetakoak izatearen arro. Eta egiten dugun eta egingo dugun lanarekin arro egon beharko gara. Indarrez, heltzen diogu erronkari, eskerrik asko bihotz-bihotzez Euskadiko taldeari eta lehendakariari egindako lanagatik, berak pertsonalki egin duen lanagatik, bere taldeak egindako lanagatik, badakigu talde lana izan dela. Eskerrik asko ere idazkari nagusi jaunari, berak ere agintaldiarekin amaituko duelako orain, eta aurretik bere karguan egon direnei ere, batzuk Oksidaneako lankidea dira, adibidez Delagi jauna, eta berak hartuko duen zuzen ere idazkari nagusiaren postua. Zorte on berari, ere beraz misio honetan. Badakigulako, ez dela nola nahikoa, eta honek uste dut erakusten duela gainera bere jatorri bretoia, abizenari erreparatzen badiozu, eta bere izango da idazkari nagusia agintaldi honetan. Eta ordezkatuko ditu 7 eskualdeak, ez soilik gurea Pirinioetako lan elkarte hau osatzen dutena. Eskerrik asko, halaber PL-ko eskualde guztietako taldeei, lurralde guztietan lanean aritu diren guztiei, eta egia da presidente zarenean, batzuetan ideia oso onak izaten dituzula, baina ideiak ezin dira gauzatu taldearen laguntza gabe, eta horregatik aitortu egin behar dugu, beraiek egiten duten lana, haiei esker mamitzen direlako gure ideiak. Pirinioak badaude gure bihotzaren erdigunean, baina Europa ere proiektu komun bat delako. Eta beti nahi dugu Europa gehiago, Europa hobe bat. Beti nahi dugu hori eta badakigu ekainean datorren urtean Europako hauteskundeak izango direla, eta guk hala ere jarraituko dugu grinez, Europaren alde lan eginez, aniztasunean bat eginez, eta Saint-Superriren aipu batekin amaitu nahiko nuke. Anai, nirekin bat ez bazatoz, ez nauzu zaurituko aberastuko baizik. Beraz, Pirinioetakoak garenok, badakigu desberdina denak aberastu egiten gaituela, beti. Eta gure ideal humanista aberasten duela. Beraz, bihotz-bihotzez, guztioi eskerrik asko, mila esker, gracias, mercés, eta adixatz. Hemos llegado al final del evento. Orain bai, iritsi gara ekitaldia amaierara. Jarraibide bat eta ohar bat. Jarraibidea. Lehendakariak itxiera egin aurretik, familia argazkia egingo dugu.
Bai, horrela diot, Bestela gero, berandutu ingo zegulako, beraz, ezakit kazetariek bazekiten, baina horren egingo dugu. Familia argazkia, jarri zutik, mesedez? Bai, amaituta. Oui. Donc, c'est... Jaun-Andreak, eskerrik asko, arratsaldeko 6 dirala puntu-puntuan, ordua ederto, mila esker, azkeneko gauza, gonbidatzen zaituztegula, goiko pisuan egongo dan koktelera, eskerrik asko atzean eta aurrean egon diren antolakuntza hontan persona guztiak, eta hala ere, etxera bazoazte, bidaion, itzulera hon etxera. Gabon.